Keep Calm and Bigarren Kafea. Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri, gaur asteazkena da eta asteazkenetan badakizue abeslariak izaten ditugula protagonista. Horregatik eztia ekarri dugu. Tira, horregatik eta erleen mundu eguna delako. Polinizatzaileen garrantziaz, erleek aurre egin beharreko mehatxuez eta eskaintzen dizkiguten onuraz kontzientzia sortzeko sortu zuten egun hau 2017ko urrian. Eta maiatzaren 20 aukeratu zuten Anton Janssaren jaiotza datarekin bat egiteko. 18. mendean Jansa aitzindaria izan zen erlezaintza teknika modernoetan bere jaioterrian, Eslovenian. Maria Teresa lehena Austriakoak Vienako erlezain eskolako irakasle iraunkor izendatu zuen, eta 1775ean erabaki zen Austriako erlezain irakasle guztiak Jansaren teknika eta metodoetan oinarrituko zirela. Nire ametxetan agertu zara, hainbeste urteren ondoren, baldosarteko belarren antzera, erne zara. Ez nuen gogoratzen neure burua zurekin, nire ahotsa beste bat zen. Garrantzitsua da eztia abeslarientzat, eztarriak babesteko ezinbestekoa baita. Entzungo zenuten ahotsa zaintzeko asko hartzen dutela, laringeko mukosen konponketa bizkortzen du eta faringea leuntzen laguntzen omen du. Ba, gauza bat esango dizut, gaurko egunez jaiotako abeslari oso ospetsu batek ez du eztirik hartzen. Bai, gaurko egunez jaio zen Txerilin Jarkisian Cher, ez izenez ezagunagoa den abeslari eta antzezle armeniarra. Sonny and Cher taldea osatu zuen 1960ko hamarkadan Sonny Bonorekin batera eta arrakasta handiko diskoak argitaratu zituzten. Zineman eta antzerkian ere lan ugari egina da eta Oscar saria eman zioten 1987an Moonstruck filmean eginiko lanagatik. You keep pushing me aside and I can't break through. There's no talking to you. It's so sad that you're leaving. It takes time to believe it. But after all is said and done, you're gonna be the lonely one. Oh, do you believe in life after love? Pixka eta aerobik da abesti hau, ez? Ez hau bain aerobik giroa eman dit. Pixkat 90s, fitness, ez? Hola. Bueno, ba, gu 2000ko hamarkadan kokatuko gara, 2005ean hain zuzen ere Living Proof The Farewell Tour amaitu zuelako, oholtzak utzi zituen orduan, baina ez edonola. Guinness errekorren liburuak bakarlari baten historiako birarik arrakastatsuena bezala katalogatu zuen haren garaian. Baina ez zuen lana alde batera utzi, 2010ean Burlesque musikala estreinatu zuen 7 urtean bere lehen filma, eta 2013an Closer to the Truth kaleratu zuen 12 urteren ostean bere lehen estudio lan albuma. Eta nola dakigun ez duela eztirik hartzen? Bada, gehien bat dieta veganoa jarraitzen duelako eta ez duelako animalietatik eratorritako jakirik hartzen 1990eko hamarkadatik. Beraz ez du eztirik hartzen. Ezti veganoa ez dago. Egongo da, ez, zerbait. Your kiss was so brand new. Every memory repeats, every step I take retreats. Ba, hemen dago, bai. Arroz integrala, agabea, arazea, azukre kaina bera nektarra, sagarrak, kokoa eta bestelako fruituekin egindako ezti veganoa. To these two hearts, two angels who've been rescued from the fall. Ba orain esan dezakegu veganoa ala ez, hurrengo protagonistak ziur hartzen zuela eztia. Batetik abeslaria zelako eta bestetik bere taldearen izenak erleei egiten dielako erreferentzia. Gaurko egunez 2012an zendu zen Robin Gibbs britaniarra. Bere beste bi anaiekin batera Barry eta Maurice Gibbs bi Gees musika talde ospetsua osatu zuten. Eta nola da erlea ingelesez? Ba bai, bi. Esaten dute 250 milioi disko inguru saldu dituela taldeak, garai guztietako musika artista salduenen artean kokatuz. Billboard aldizkariak dio historiako hirugarren talderik arrakastatsuena dela. Beatles eta The Supremes taldeen atzetik. 2003an Mauricen bat-bateko heriotzaren ondoren Barry eta Robin taldetik erretiratu ziren 45 urteko jardueraren ondoren. Hala ere 2009an Robinek iragarri zuen berak eta Barryk adostu zutela Bee Gees taldea berriz osatzea eta berriro aritzea. Robin 2012an hil zen 72 urte zituela. Eta esan zioten to be or not to be. Hala. Tira, The Doors taldeko kideek ez dakit eztirik hartzen zuten ala ez, baina abesti batean zera diote, you need honey, look to the bees, you need loving, come on here woman. Eztia behar duzu, ba bilatu erleak, maitasuna behar duzu, etorri hona. Robin Gibbs hil eta urtebetera Raymond Daniel Manzarek hil zen. Estatu Batuar musikari, abeslari, ekoizle eta zinema zuzendaria izan zen. The Doors musika taldearen sortzailea Jim Morrisonekin batera. 2013ko martxoan kolesteroliokarzinoma izeneko minbizi arraro bat diagnostikatu zioten eta Alemaniara joan zen tratamendu berezi bat jasotzera. Bertan bere mediku eta erizainentzako kontzertu pribatua ere egin omen zuen. Bazirudien hobetzen ari zela, baina 2013ko maiatzaren 20an Roseinko ospitale batean hil zen 74 urte zituela. Euskaraz ere abesti askok aipatzen dute eztia. Mikel Laboak zioen zure begiek ene maitia badute biek dirdir eztia. Eta Ruperrek aldiz, zaku karrerak eta bidaia handiak ezagutu nahi ditut enpatxu eztiak. Benitok bihotz minberen egunsentia, herri sufrituaren lamia, ipuin zaharren piper eta eztia. Eta Niko Etxartek infinituki eztia da zure bisaia eta duen airea graziaz betea. Baina kantu berriagotara etorrita agian Liher aipatu beharko genuke ezti eta etsizko egunak izenburua jarri zioten abesti bati. Eta Berte Pratok album oso bat eskaini zion. Bizitza eztia izena du duela oso gutxi argitaratu duen lanak. 7 abestiz osatutako diskoak Erromara eraman gaitu, Dolce Vitaz gozatzera. Azken orduen aldean itxarongo gaitu. Etxean eta inork. Nik esaldi bat esango dut eta bukatzen dutenean esaldia zuek egin behar duzue. Oh, bale? Ados. Ados. Venga. Badakizue zer den eztia bezain goxoa? Amatxoen maitasuna. Oh. Hola bai, oso ondo ekipo. Naia Alkortak amei buruz hitz egingo digu. Hego Euskal Herrian jada ospatu dugu amen eguna, eta Ipar Euskal Herrian aldiz maiatzaren 31an ospatuko dute. Hari horri tiraka ziur hausnartzeko aukera eskaintzen digula Nahiak. Eta esan bezala musika ere izango dugu noski, doinuetatik haratago tartea eskainiko dizuegu Gartxotun zain Letonari esker. Eta Iban Martin abeslari eta argazkilaria dator elkarrizketa akustikoetara aitaren heriotzari buruzko disko bat ondu du. Zaurietan lore izena jarri dio, beraz, etorri gure altzora zauriak goxatzera. Entzuleok martxoak 20 ditu gaur eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Entzuleok, zuekin Eneko Iturbe Otamendi, egun on. Egun on. Eta zuekin lehen beste bat ote zen Naia Alkorta Elezgarai, egun on. Egun on. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandi, egun on. Egun on. Ui, geratu zara pixkat hor. Zer duzu? Bale, itxoin, igo musika eta berriro. Entzuleok zuekin Goiuri Ezeizarandia. Egun on! Oh yeah! To be or not to be. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1187garrena du. Goizak 10:18 maiatzak 20 gu 4 hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ba horixe, ongi etorri guztioi. Naiz irratian zaretela, bigarren kafean. Ba, ezti giroan, abiatu nahi genuen, gaurkoa eta Verde Pratoren Bizitza eztia diskotik, Un sol claro. Goizeko 10:20 gu gure txatera begira, egunon gaztiak diote hemendik, egunon, ze ederra kamiseta Iñigo, ba bai, maite dute azkar-azkar bat, ba aurrekoan Baionako Bernat Etxepare Lizeoan baxua euskaraz kamiseta eder hau oparitu ziguten, gazteei, euren militantzia, euren borrokarako grina, euren erresistentzia txalotu genuen, baina tira, kamiseten oparia ere ba txalotu beharko dugu, ze gustora asko jantzi dut gaur, ba maiatzaren 20 honetan eguzkia ikusi eta berde kolorez, etxetik ateratzeko asmoa egin, dudanean. Naia, laster elkartuko gara, dio Gorka Santestebanek. Bai, eskola txikien festan. Oso ondo, Gorka. Nire maite duta da badatorrela beroa, eta laster terrazan eguzki hartzeko aukera izango dudala. Atzo afaldu nun terrazan, eta leku baten bila entzuten aritu nintzan esan ezinekin gogoratzen ze ona. Naia, gaur dantzatu zer? Alpertuta etorri naiz. Alpertuta etorri da. Ona dio Indiokerrek. Enekon beroketak, Iñigo mikro tokezitoa, Goiurin flowa, oso ona dantza, bereziki ederra. Nere beroketak? Ez dut ulertzen. Zertan ibili haiz? Igual, hola Ez dakit. pixkat berotzen, o aurretik edo haiko zinen, ez Ah, dakit. ja, bueno, igual hemen daukat gesto bat hola, eskuak, ez dakit, estiratze aldera edo luzatze aldera, agian horregatik, ez dakit. Tragedia txikien klubari ate bat zabaldu behar diogu. Gorkari taperra erori zaio, eta puskatu. Hara. Eta makarroirik gabe gelditu da. Ze ongi kristalezkoa dela. Ja. Oso ongi zure osasunerako, Gorka, pena, pues, kristala hautsi egiten dela. Baina osasuntsuago izango da ba kristala, ez da? Bai, lasai itxi atea, Imanol, ez zuk eman ateari beldurrik gabe. Zan, taperra hautsi dela, ba, Pixkat, wild track. Wild track, ah. Kanga, pum, bai. Bai, zuen maite duten tarteari leku egin beharko diogu, eta Eneko Ados. Iturbe Otamendi, zuri dagokizu lehenengo maite duta. Bai, ba, beira, nere maite duta da, borroka bat irabazi dudala. Esango zue, ze borroka? Ba, bueno, borroka egin zen nere aurka, zen, ni nere aurka, eta, ba, bueno, niri askotan kostatzen zait ile-apaindegira joatera. Hori da prozesu luze bat esaten dut. Bueno, aste honetan joango naiz ilea moztera. Eta, normalean prozesu hori luzatzen da, gutxi gora behera hilabete batez, esaten dutela astero, gaur joango naiz, baina inoiz ez naiz joaten. Baina, ze gertatu zait? Ba, kasu honetan, ez dutela hainbeste denbora pasa. Astebete nahiko izan dela. Ara? Eta orduan nik nere buruari irabazi diot. Nahi Alkortales Garai, zein da zure maite duta? Bueno, ba, nator pixkat melosita, eh? Ai, eztia. Ezti, ezti, ezti. Ezti, ezti eta pixkat pelota ere bai. Azken aldian tokatu zait medio desberdinetan egotea eta inon ezin naiz izan. Eta oso polita iruditzen zait Iñigok esaten duenean naiz irratian zarete hori. Beraz, eskerrik asko, ze hemen izan naiteke. Ba, pozten gara entzuleok bai, Naiz irratian zarete, eta gu hemen zuekin maite dutak elkar banatzen. Goiuri Ezeiza Arandia, zein da zure maite duta? Nere maite duta, nere maite duta. Nere maite duta da, goizeko 5etan esnatu, eta ez izatea esna dagoen pertsona bakarra. Ba, tira, hori da, nere txantxetako maite duta, maite dut serioagoa ere badaukat, ze kontua da, gaur agian 5etan esnatu naiz baita ere urduri nagoelako, gaur oraintxe bertan une hauetan ebakuntza egiten, ebakuntza bat egin behar zioten nere mutilaren aitari eta horretan ari dira, oraintxe bertan. Eta kontua da, ba, justo orain horretan dagoela, eta orduan urduri nagoela, eta aldi berean, justo, ba, goizeko 5etan esnatu naizenean, sartu naizela Instagramen, eta jarraitzen dudan eduki sortzaile batek igo duela estatu batuarra da, eta orduan ordu aldaketarengatik, ba, 5etan agertu zait bideoa, igo du bideo bat esanez, gaur zela bere azken, minbiziaren tratamenduko azken, saioa, eta pozik zegoela, eta eskerrak ematen bere jarraitzaileei, ba, emandako babesarengatik eta hori, eta iruditu zait, ba, bidaz, kointzidentzia, polita, ze ebakuntza hau, ba, minbizi arrazoiengatik da baita ere, eta horixe, kointzidentzia polita iruditu zait, eta hemendik, ba, animo asko. Ba, nere maite duta bihotz iraultzaileei kantu hau baliatuta, baina ez bereziki atzo kontatu zigutelako zidalako lagun batek, Mexikoko, bueno, oso etxe sentitzen dudan, hiri batean, Torreonen, ba, badagoela kantzilleriaren, museoa izeneko espazio bat, eta bertan, ba, eskatu zioten nire lagun Aldori, ba, bere futbol kamiseten erakusketa bat, egitea. Aldo oso tipo xelebrea da, humanista, idazlea, unibertsitateko irakaslea, beste gauza askoren artean, eta futbolzale amorratua eta futbolaren inguruan asko idatzi duena, futbola, kultura, Mexiko, Kolombia arteko kultura mexaren inguruan, eta nola, bueno, ba, eraikitzen den nortasun bat, batez ere Estatu Batuen hegoaldean, mexikarren presentzia handiarekin, eta, ba, futbol, gertakizunen inguruan, eta bestelako kontuak. Eta beraz nik erabaki nuen momentu batean, Euskal selekzioak zuen kamiseta oso oso diseinu eder bat, Adidasek egin zuen, diseinu bat, orain dela 3-4 urte, oso oso retroa eta oso polita, eta hura lortzea eta hari oparitzea, kosta zitzaidan bide batez, kamiseta hori lortzea, baina azkenean, aurreko Gabonetan elkartu ginen Frantzian eta bertan, oparitu nion, eta hark niri, ba, Mexikoren 80ko hamarkadako kamiseta oso oso eder bat. Nik beti esaten dut, nire bigarren aberria ni euskal mexikarra sentitzen naizela, eta hau asko gustatzen zaie, eta gainera esaten dute, güey, sin pasar por español, da, noski, noski. Bai, bai, lehenengo euskalduna, eta gero mexikarra, eta horrek, poza handia ematen die. Bueno, ba, kontua da, erakusketa horretan dozenaka kamiseta daudela, batzuk oso oso bereziak, batzuk ineditoak, bazegoen bat Maradonak, sinatuta jarri ez dutena, museoak zuelako beldurra lapurtu egingo ote zuten, eta horrelako kontuak, baina hantxe paretean, ba, munduko hainbat futbol talderen kamiseten artean badagoela euskal selekzioarena, eta atzo bidali zuen argazkia, ba, arro-arro, nolabait, ba, bera ere nahiko euskal zale eta abertzale sentitzen delako, eta hantxe zuela, eta horrexegatik, ba, nere maite dutak gaur horri, poza ematen didela jakiteak, euskal selekzioaren kamiseta hori badagoela, nolabait, bueno, ba, munduko hainbat, futbol talde eta selekzioen arteko kamiseta erakusketa horretan. Goizeko 10:27 dira, ez dakit txatean beste mezurik ba ote daukagun, ala balin bada, bizi-bizi, berreskuratuko dugu. Zorionak Itxaso Leon lankidearen urteak direla gaur. Eta Gorka Santestebanek hori bazekien. Eta gainera Gorka Santestebanek Itxaso Leonentzat bertso bat ere helarazi digu. Beraz, ezertan hasi aurretik, ezertan jarraitu aurretik, Itxaso Leoni zorionak eta Gorkaren bertso hau, bueno, uste dut bertso bat dela, ez? A ber... Ba, ez daukagu bertsorik, bi audio dauzkat Gorkarenak entzuteko. Gorka, gero entzungo zaitut, gaur goizean ez dit bizitzak denerako eman, uste nuen bertsoa genuela, baina tira, ba, hemendik musio handi bat Itxaso Leon lankideari entzuten ari bazaigu, eta entzuten ari ez bada, ba, izango da bere urtebetetzea ospatzen ari dela, baina, bueno, bigarren kafetik gogoratu gara berarekin, musio handi bat, zorionak, eta gozatu eguna egiten ari zarela, egiten ari zarela. Aurrera goaz, entzuleok. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Amaren eguna ospatu da Hego Euskal Herrian, Espainian ospatzen den datarekin batera maiatzaren 3an, eta datorren astean ospatuko da Ipar Euskal Herrian maiatzaren 31an. Herri ikuspegitik horrek zerbait adierazi beharko liguken arren, ez naiz bidasoak sortzen dizkigun gatazkez hitz egitera etorri. Aritu zineten hortaz ere Bernat Etxepare Institutotik eta. Ikastetxe eta haurreskola askotan ospatzen dira oraindik mota honetako egunak, eta marrazki bat, eskulan bat, gutun bat, edo denbora eta bestelakoak heltzen baldin badira, amen eskuetara irribarre erraldoia eta begiak dirdir izan ohi dituzten umeen eskuetatik opariak. Oso opari ederrak izan daitezke, nahiz eta objetiboki paperean dagoena zirriborro huts bat izan. Simbolikoak, maitasuna adierazpide bat, familia perfektuko amari gorazarre bat. Badakizue, aita, ama eta umeak, eta ahal dela ile hori eta begi urdindunak. Baina bi ama dituen haur batek agian ez du bi opari egiteko denborarik, ez aukerarik ere kartulina bakarra dagokiolako. Amarik ez duenak zer egiten du tarte horretan? Eta aitaren egunean aitarik ez duenak? Familien aniztasunaz hitz egiteko aukera zoragarria izanik gutxi dira hala sustatzen duten espazioak oraindik. Amen idealizazio absurdo baterako eguna izan ohi da. Orain gutxi ere aipatu banuen ere, ez dago soberan jendarte honetan ama izatea marroi bat dela gogoraraztea. Ama izango ez bagina bezala lan egitea exijitzen zaigu, eta lana egingo ez bagenu bezala ama perfektuak izan behar gara. Kristalezko sabaiak hautsi behar ditugu askari osasuntsua barnean duten kristalezko taperrekin. Eta plastikozkoak erabiltzea bekatua dela gogoan izan. Eta laneko arazoak ez ditugu etxera eraman behar haurrek haurtzaro zoriontsua izan dezaten. Beraz, zorte on telelanean ari zaretenoi. Amek, bataz beste, 11%ko diru sarrera galera dute haurraren lehen urtean. 10 urte beranduago galera hori 28%koa da. Ama izan ostean, jardun osoz lanean aritzeko aukerak 25% eta 30% artean gutxitzen dira. Langabeziak tasak igotzen dira, eta hori aiten artean ez da gertatzen. Soldaten arrakalaren 80% amatasunari loturik dago, eta amen 82ak bere ibilbideari eragingo dioten erabakiak hartzen ditu, lanaldia murriztu, zuko eginez edo eszedentziak hartuta. 86ak zama mentala eta etxearen kudeaketaren arduraren koskarik handiena bere gain du. Zakur haserre bat ipurdian etengabe hozkaka ariko balitzaio bezala, egitekoen zerrenda etengabe une oro gogoraraziz. Ama perfektuak gorputz perfektua du. Umeak maitasunez tratatzen ditu beti. Ongi orraztutako haurrak, kotxea ongi aparkatuta eta arratsalde osoa haurrekin jolasten igarotzeko aukera. Egunero. Eta crossfit egin ondoren lagunekin brunchak egiten ditu. Ezin da ama hori izan. Ez da larrosa hilak eta bonboiak urtean behin oparitzen badizkiguzue ere, sentitzen dut. Ezinezkoa da. Tú que has sangrado tantos meses de tu vida, perdóname antes. Amon inguruko 10 egi hauek ekarri ditut, eta akaso gezurtxoren bat ere. Amak nekatuta bizi gara, lo gutxi eta gaizki egiten dugu. Zer esanik ez, 3 urtez azpiko haurrak dituztenak eta gaua titia ematen igarotzen dutenek. Eta nekatuta esnatzen gara, nekatuta jolasten gara lurrean eta nekatuta egiten dugu lan. Amek ere larrua jotzen dugu. Zuen amek ere bai ziurrenik. Batzuek etengabe, beste batzuek ia inoiz. Edo larrua jotzearekin amesten dugu. Beraz, bonboi kaxaren ordez, hobe Satisfyer bat oparitzen baldin badiguzue. Amek garrasi egiten dugu. Ezin da ekidin. Haurrak diseinaturik daude zaratatsuak izateko, asko mugitzeko eta beraien burua behin eta berriro heriotza arriskuan jartzeko. Garrasi egitea bizia asegurua izateaz gain oso askatzailea izan daiteke. Platerak nahita apurtzea bezain beste. Amok ere alabak gara, zaurgarri gara. Errebelde izan behar gara aurreko belaunaldiarekin haustura etengabea eta egiteko beste modu bat performatu behar dugulako. Eta hala ere, gustora har ditzakegu gure amaren kroketa taperrak. Alaba izatea, ama izanda, oso zaila bihurtu daitekeen arren. Ez gara unikornio zoragarriak piruleten eta kotoizko lainoen munduan. Amak, mamuz, beldurrez eta haserrez beteta bizi gara. Eta badaude, edo akaso bagaude, ama gaiztoak ere. Ez gara tuntunak. Ai, gaixoa, ume bat besotan, bestea hankatik arrastaka eta bestea han korrika kotxe batek harrapatzeko zorian duen hau ez da gai izango hau ulertzeko eta bere bikotekide gizonari azalduko diot. Eman eskerrak begietan laser hiltzaileak ez ditugulari oraindik. Ezin dugu guztiarekin, eta hala ere 300% emateko joera izango dugu dagozkigun eta ez dagozkigun gauzak aurrera atera daitezken. Leher eginda, negu beltzean, igande goizeko 8:00 futbol partida bat ikustera joateko gai bagara haurrari ilusioa egiten diolako, ez gara ba izango gai mundua aldatzeko. Bide batez, puto futbol. Ama guztiek ez dugu haurrik alboan. Ama batzuen haurrak hil egiten dira. Batzuk ez dute inoiz haurdunaldirik lortzen. Batzuek ez zuten ama izan nahi eta haurrak dituzte. Batzuk ez dira biologikoak eta ama batzuek beraien haurrei uko egin behar diete. Ama batzuei beraien seme-alabak kentzen dizkiete, sarri nahiko arrazoirik gabe. Ama batzuk abortatu egiten dute. Batzuek beraien seme-alabak milaka kilometrotara utzita heltzen dira gure herrietara. Batzuk ama dira kartzeletan. Ama askok seme-alaba helduak dituzte dagoeneko. Ama batzuek haurrak beraien aitak hiltzen dituzte. Eta denak dira amak. El secreto es que a veces siento que esto me queda grande. Que ojalá viniese. Zoriontsu izan gaitezke umeekin gaudenean edo ez, eta zoriontsu izan gaitezke ume gabe gaudenean edo ez. Zoriontsu izateko eskubidea dugu. Eta azkena, amak nazkatuta gaude, garrantzitsuak ez garela sentitzeaz, debalde lan egiteaz, errekonozimendu sozial eta ekonomikorik gabe zaintzeaz. Nazkatuta gaude, haurrek Montessori, Pikler, adimen emozionala, mugimendu askea, mugak goxo, asertibitatea, empatia, kontaktua eta naturan jolastearen beharra dutela entzuteaz. Nazkatuta gaude dena gaizki egiten dugula entzuteaz eta bizitze soilagatik gure haurrei traumak sortzen ari garela sentitzeaz. Cerveza caliente, rutina sin freno, charlas a medias sin Ze akaso haurrek hori dena behar dute, baina amok behar duguna da ikusiak garela sentitzea. Komuna garbi egotea, empatia, baso bat ur, dirua, besarkada bat hemen seguru zaude mezu inplizituarekin, larrosen ordez oparitutako Satisfyerrari tarte bat eskaini ahal izatea, sarea eta beste ama batzuekin egoteko denbora. Oinarrian, amok behar duguna da bizirik gaudela sentitzea. Ama trajea jantzita dugunean ere, egoenean gaudenean ere, bagarela ere sentitzea. Iraultza, klarionez margotutako parketetako lurretatik hasiko dugu. Beraz, presta zaitezte. Eta bide batez, muxu bat hemendik, Edurne, Itziar, Ana, Ainhoa, Amaia, Marian eta Koro. Akaso gutxiegi esan arren, maite zaituztegu. Eta bonus track bat Goiuri, ez gaitzazue ama txo deitu, mesedez. Ba, niri amatxo oso polita iruditzen zait. Charlas a medias, interrupciones sin fin. Cuando se supone que me toca a mí. Eskerrik asko Naia Alkorta Elezgarai. Zuei. Laster arte. Quien soy antes de esto era otra. Pierdo la calma, grito sin querer y pido perdón antes de entender que el secreto es que a veces siento que esto me queda grande. Que ojalá viniese alguien a sustituirme. Envidio a la gente en las terrazas, imagino otras vidas, pero aquí es donde quiero quedarme la mayoría de días. Mamá, auxilio, dime cómo lo harías tú, aunque me arrepienta de preguntar. Mamá, sé que nunca te hago caso, pero te quiero mucho, ¿vale? La mayoría de días, la mayoría, la mayoría de días, la mayoría, la mayoría, la mayoría de días, la mayoría, la mayoría, la mayoría de días. El secreto es que a veces siento que esto me queda grande, que ojalá viniese alguien a sustituirme. Envidio a la gente en las terrazas, imagino otras vidas, pero aquí es donde quiero quedarme. El secreto es que a veces siento que esto me queda grande, que ojalá viniese alguien a sustituirme. Envidio a la gente en las terrazas, imagino otras vidas, pero aquí es donde quiero quedarme la mayoría de días. Entzuleok goizeko 10:40 oraintxe puntu puntuan eta bagoaz aurrera. Zer eta ba, gure asteko zozketaren inguruan aritzera. Begietan ikusi dut egia, berriz iltzatuta hemen erdian, baina hori ez zen gure zauria, zauria. Ez naiz hau esateko gai. Kanpoan denok gure zai. Mila bider esan. Entzuleok, ba, atzo esan genizuen eta dagoeneko batzuk hasi zarete gure sareetan, zozketan, parte hartzen. Batzuk ez, askotxo izan zarete. Ba, esan ezinen kontzertua izango da ostiral honetan Tolosako Topik aretoan, ez Leidorren, Topiken, baten bat despistatuta egon dela aitortu diguzuelako. Eta guk bi sarrera dauzkagu kontzertu hortarako. Esan ezinen hormetan idazten, ba, biraren, nolabait, bueno, heldutasunean dagoeneko kilometro batzuk eginda, bide bat eginda, aitzakiari jartzeko aukerarik ez dugu, esango dut. Eta gainera bidelagun oso oso bereziek inguratuta, atzo Janire Arantzabek baimena eman zigun Goiuri, sekretutxoren bat kontatzeko. Ziur zaude? Bai. A ber, hasi behar dugun hemen kontatzen gauzak eta gero Janire haserretu egingo den, eta nik inoiz ez dut ikusi Janire haserre eta ez dut ikusi nahi. Ja, nik ere ez dut. Bai, nik haserre ikusi dut. Zurekin? Ez duk, ez nerekin ez. Haserretzea ondo dago noiz behinka. Bai, bai, bai. Nerekin ez nuke esango. Bueno, ba, orduan kontatu... Igual inoiz pixka bat horrela... Ez dut uste asko haserretu dudanik ez. Ba, orduan kontatu, kontatu. Bere baimena balin badaukagu. Venga, daukagu, nolabait esateko, N bat errepidean, Ui, ama. gure laborategitik Donostiara hiru geldileku. Zer, Bai, zer. hiru geltoki. Hiru geltoki? Bai, ze geldileku barkatuko dit, Geltoki Tolosatik Donostira. Bai. Eta Tolosa eta Donosti dira abiapuntu eta helmuga. Erdian geltoki bat. Baina tren geltokiaz ari zara, autobus geltokiaz. Geltoki bakoitzean artista gonbidatu bat. Tolosa, Donostia eta bidean dagoen beste herri batetik. Bidean herri asko daude. Hortxe dago koxka. Ados, Baina, ados. Nolabait esateko herri horren ordezkaritza badaukagu gaur mailan. Ara, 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 ara. Bueno, zalantza daukat. Ui. Esango nuke. Ba, hemen kontua da, Villabona edo Zizurkiltik. Hori da, oraintxe ez dakit non bizi den eta. Badatorrela norbait. Bueno, baldin eta, egun hauetan gerta liteken erditze batek ez badu azken orduan. Haren presentzia. Berak ez du erdituko, pista guztiak ematen hasi du, baina bere bikotekideak bai, eta noski, bera erditze horretan egongo da eta ez gurekin kantatzen. Eneko, pistaren bat gehiago behar duzu? Askoz errezagoa. Xabier Ritak badaki, ez? Ha? Bale. Ez. Errezagoa da Tolosakoa edo Donostiakoa? Ez, esan behar nuena, errezagoa litzakela bera balitz haurdun dagoen pertsona. Eta orduan, ez? Haurdun dauden Badakit zein ez den. dira hainbeste, eta orduan, baina, bale, tira. Ez, ba, gustatzen zait agian nahikoa horrela pista horiekin, ez dugu dena kontatu behar. Ados. Akaso, entzule batzuk bizitzan entzun eta ikusi ez duten instrumentu bat ikusiko dute oholtzan. Wow. Wow. Hori ere esan dezaket. Bale. Eta, Orduan badakit. orduan badakizu, falta zaizu hirugarrena orduan jakiteko. Baina ez da pertsona, osea, Bera, ez. instrumentu arraroa daramana Da eta geltoki bat. Tolosa, Donostia edo Biderdikoa, hor nonbait, dago Ai, ama. instrumentu berezi bat. Ai, ama, garraio publikoa. Eta gerora, beste bi geltokietan, ba beste Ui, uri, asko pentsatu behar dugu. Parte Jende hartzaile. gehiago, bai. Bale. Eta itxoin, hirugarren parte hartzailearen pista esan duzu? Ez. Hirugarren parte hartzailearen pista hor zegoen implizito. Ah, bale. Entzuten ari ginen eta. Ah, ados, ados, ados. Entzuleok, ba, zer esango dizuegu, lehiaketan parte hartzeko gure Instagramen erantzun behar duzuela. Non, nola da galdera, Goiuri? Galdera da nola izena duen, Janireren, bueno, esan ezinen azkeneko diskoak, eta Muganekin egin genuen bezala hiru aukera jarri ditugu, eta aukera bakarra da zuzena. Eta aukerak dira. Zaurietan idazten, hormetan idazten, edo hormetan margotzen. Ados, ados. Orduan, ba, guk askotan aipatu dugu disko honen izena, beraz gure entzuleek badakite nola izena duen diskoak, baina bueno, ondo erantzun beharko dute, zuzen erantzun beharko dute, ze bide momentuz, 88%ak ondo erantzun duela. Ehuneko? 88. Bat ni nintzen pixka troll beste bat erantzuten. Ah, bai, ah, bale. Bueno, Baina ni naiz ehuneko 12 hori. Ehuneko, begira. Goiuri, galdera bat, guk parte hartu dezakegu zozketan? Zuek parte hartu dezakezue, gero prestatzen dugunean, zozketarako papertxoak eta prestatzen ditugunean, zuen izena ondo egingo dut. Orduan ezin dugu parte hartu. Bueno, ez, parte, nahi baduzu parte hartu, baina gero, ba, zure izena zaborretara joango da. Bueno. Bide batez, Pablo Zurutuzak, Mugan taldeko Pablo Zurutuzak idatzi zigun, esateko. Kontua da, beraien zozketa egin genuenean, Mugan kontzertuko zozketa egin genuenean, ba, galdera bera egin genuela, Muganen diskoaren izena eta hiru aukera, eta bakarra zen zuzena, eta aukera gaizki zegoen aukeren artean jarri genuen bizitza kafea da. Gaizki dago, ez du horrela izena Muganen diskoak. Baina, esan ezinen, diskoarekin ere, pentsatu nuen agian kafearekin txisteren bat egin beharko dugu, ez genuen egin, eta Pablok idatzi digu. Hormetan kafea, kafearekin margotzen, kafearekin idazten, eta kafezko horma bat. Nik ezin dut jun, beraz ez dut bozkatuko, baina hortxe doaz nere ekarpenak. Ba, badakizu nor bai egongo den kontzertu horretan? Bai, Tolosatik Donostira bidean, geltoki bat. Ez. Askoz erresagoa da, eta gainera entzuten aritu baldin bada, dagoeneko badaki hiru kolaborazio bereziak nor diren, baina den dena ez dugu esango. Ze Iraia Kanbra ostiralean Topiken egotekoa da. Bai, hori da. Kaixo. Kaixo, eta Iker Gurrutxagak parte hartu dezake lehiaketan nahi baldin badu. Eta zergatik ez zuzenekoan. Ai, ba, la leche. Hemen Etorri nahi al duzu kantatzea. No, kantatu, Bai, kantatzea bai. Nik backing vocals batzuk edo, gitarra Koro batzuk egingo ditugu atzetik Bai, eta edo gitarrarekin, hola, zera, nota irekiak emateko aina asmatuko nuke. dugu, bueno. Bueno, aizue, ba, Ez hartu hitzik, bada ezpada, Osea, esan, nik gero egin egiten dudalako, osea, ez dakit. Ah, baina Nik bakarrik entzun dut, instrumentua, Tolosa eta Donostiko geltoki batean, hori bakarrik entzun dut, ez dut gehiago entzun. Bai, kontesturik ez du harrapatu, esan dugu. Ez dakigu instrumentu hori badagoen fisikoki toki horretan, Vale, nola den esan duguna da instrumentu bat, esan ezinen ostiraleko kontzertuan instrumentu bat, entzulegoak ziurrenik, entzulegoaren zati batek ez duela inoiz ikusi eta entzun zuzenean. Eta, hiru kolaborazio ditugula Donostia, Tolosa eta Donostiarik Tolosara bidekoak. Bat Iraiari oso gertu geratzen zaiona gainera. Bai, bat badakit nik. Vale, eta esan dugu ere, ba, pertsona horrek, ume bat espero duela hurrengo Bai, egunean. ez da, badakit nor den, badakit nor den. Vale, gero instrumentu berezia dago, eta gero dago, Donostiako beste norbait. Bueno, ba, ba, esan ezinen disko horretan, hormetan margotzen deritzon disko horretan, <laughs> egon daitekeena. Bueno, hori dira pistak. Guk erronka bat daukagu zuentzat. Ez zuk. Bai, Niri bai. ez sartu. Egunen batean, eske aurrekoan deskubritu genuen Mas Proren baitan, Bai. Deskubritu genuen Super Trivial existitzen dela kanal bat. Bai. Eta ez da Super Quiz, umeek jokatzen dutena. Ez, ez. Ez ditu hiru erantzun posible. Hau da, 40 galdera. 40 galdera eta asmatu egin behar. Eta erronka da gu zuen kontra. Ados, gustatzen zait. <laughs> Hemen lehiakortasunaren erregeak eta erreginak garbi dago Iker eta Goiuri direla. Iraia Cambra eta biok goazela, ba, bueno, ba, aruntza, joan beharrean. Zuzeneko, ba, bueno, joango gara. Obligatuta, baina bueno. Bueno, ni ere irabaztea joango naiz, nahi dut, nahi dut. Nahi Baina duzu. hiru kontra bi, orduan guk ere baten bat hartu behar dugu, Hirugarren eh? bat? Hombre, Garate. Bueno, bestela... Garate izango zen oso lehiakorra, baina ez dakit, Ni ere. ez dakit Behin nola lehiakorra izateak gero emango ligukeen abantaila. Bueno, Bide hirugarren batez, bat bilatu behar. Iker Gurrutxaga aitortu digu inoiz antenan hau, azkeneko Frantziako turrean nik apostu edo galera bat izan nuen, Garate eta zurekiko, eta hori Ez dugu kobratu oraindik. Arbua, bisigua, edo, ze jan behar dugun, baina garaia ere, Ni garaia ere pasatzen hasiko zaigu, ez? Bisiguaren garaia hauxe da, Iker, hona orain. Orain, ba, ja bukatzen. Bukatzen, baina, bueno, ba, berdin du, bilatuko du. Niri berdin dit zer den. Kontua da, irabazi dugula eta gainera berritu beharko dela apustu hori, ez? Hori da, eta turra hasi aurretik egin beharko dugula behintzat. Bai. Egingo Bueno, dugu, akaso turrean, solaskide etor zaitezkete behin, eta hori joan beharren hemen Tolosan jarriko dut bisigua, eh? Ojo. Bueno, ez dago problemik. Ez da txarra. problemik, ez da txarra. Tira, baina Mas Proren inguruan hitz egitera etorri gara gaur, eta hemen, Gurrutxaga Cambra eta gu elkartzen baldin bagara, ba, has gaitezke <laughs> zalapartaka edozein gairen inguruan, baina lehengoan aitortu genien edo zin egin genien, hobeto esanda gure entzulei, ba, Mas Proren inguruan, halako hausnarketa espaziotxo bat hartuko genuela, denbora ikaragarri mordoa ez dugu, baina bai nahi genuen pixkat, amaitu osteko hausnarketa bat, justu harrapatu genizuen bigarren jardunaldia hasteke zegoen hortan. Bueno, ze ondorio, ze balorazio, ze hausnarketa, zer utzi dizue, ze aho zapore utzi dizue nolabait Mas Pro horrek, Iker eta Iraia. Nik esango dut, nik pozik geratu naizela Iraiak begiak gehiago zabaldu dituela iruditu zaidalako industriaren aurrean. Jo, pixka bat gehiago. <laughs> Bai, gainera uste dut bigarren kafean esan nuela, niri joan zitzaizkidala gogo guztiak <laughs> musikari izateko. Hori ere badauka. A ber, azkenean, nik uste dut atera dudan izenburua Mas Protik eta hitzaldian bertan esan nuena izan zela, oso argi geratu zait, musikaren industria negozio huts bat dela eta dena poltsikoak eta karterak mugitzen duela. Hori esango nuke horrela izenburu bezala eta uste dut, nahiko zaplastiko izan zela hortaz konturatzea. Azkenean beti esaten dugu, ez, musika idealizatzen da, musikari izatearen ogibide hori idealizatzen da eta idealizazio hori joan zitzaidan bat-batean. Terrenoa prestatzen joan ginen, eh? Ni denbora daramat Iraiari gauzak esaten. Bai. Bueno, hemen hau horrela, halakoak horrela izan dezake, honek horrela pentsa dezake, eta berak beti esaten zidan, bai zera, bai zera, bai zera, eta lehengoan, ba, nik uste dut bat baino gehiago, konturatu zela, ah, ba, bai, horrela da. Ni pixka bat ildo horretatik baita ere. Gero, galdera luzatuko dizuet zuei. Eta asko gustatu zitzaidalako, eszenaren kontuan ibili zen momentua. Ai, nik, Asensioren iritzia jakin nahi dut, Bai. horretan, begira. Zuek ari zarete pentsatzen, lokatzaz Asensio, hemen hizketan nahi dugu, ez da? Ez, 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 ez. Eta nik, baita Goiurik ere, ze Goiuri gaur egun, bestaldean ere badago, programatzaile izatearen aldean ere badago. Industriaren alde ilunean dago. Bai. Bai, esaten zen udalek, promotora bezala funtzionatzen dutela askotan, eta horrek ez duela horrela behar, hori tokatzen zaizu zuri entzutea, Goiuri. Ui, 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 gaizkia. Tokatzen zaizu, eta ni gainera oso kritikoa naiz horrekin udalekin, hortaz, <laughs> tokatzen zaizu. Ez, hemen, kontua da, euskal eszena bakarra da edo anitza da. Galdera ona da, eta nik honen inguruan inoiz hausnartu eta iritzi eman dut. <clears throat> Uste dut dauzkagula oraintxe Euskal Herrian hiru eszena. Eta bai, ze euskal eszena definitzen dugunean nere ustez, eta euskal zinea definitzen dugunean bezalaxe, eta zinemaldian urtero daukagu nolabait. Euskal Herrian egiten den industria eta euskal zinemaren arteko banaketa hori egin beharra eta banaketa hori hizkuntzatik egiten dugu, nere ustez, Euskal Herrian baditugu hiru eszena. Alegia, La Oreja de Van Gogh Euskal Herriko musikaren eszena izan bada, eta bide horretatik, ba, Leire Martinez ere izango litzateke, eta beste hainbat proiektu, ez, gazteleraz aritzen direnak, bi hauek aipatu ditut, baina asko dira, askoz giro euskaldun hauetatik ere gazteleraz aritzen direnak, eta bar, egongo litzateke niretzako hor espazio misto bat, ez duena, esango nuke, parametro berean, edo berberetan lehiatzen, eta izango zen oso espazio elebidunean abestuta badirenak bi esparruetan, euskal militantzian batzutan, eta era berean, ba, Espainiar edo Frantziar estatuaren hizkuntzan abesten beste espazioetan daudenak. Eta gero egongo litzake euskal eszena niretzat euskaraz abesten duen eszena, edo behintzat, erabat modu nabarmenenean euskaraz abesten duen, eszenak. Ez dut Olaia Intziarte euskal eszenatik aterako lau esaldi gazteleraz, kokatzen dituelako estetikoki, bere letra batzutan. Baina badatozkit burura, oso agerikoak diren Izaro edo Idoia Asurmendi bezalako artistak, beste merkatuekin beste modu batera konektatzen dutenak, edo badatozkit burura, ba, erabat gazteleraz abesten duten, artistak ere, ez? Eta uste dut hor hiru eszenataz hitz egin behar dugula, eta sortu dela azken urteetan terreno hibrido bat, gazteleraz abestuta oso euskaldun sentitu daitezkeen eta oso gure sentitzen ditugun artistak badaudelako, eta duela 20 urte hau ez zen gertatzen. Mikel Erentxun beti izan zen beste aldekoa. Orain euskeraz abestu gabe, gure aldeko sentitzen ditugu, edo sentitzen dituzte batzuk, artista batzuk. Eta hor sortzen zaigu nortasun dantza xelebre samar bat. Bueno. Bueno, begira, gu hortik baino, bueno, gauza gehiago ere baziren. Nik hor, eszena berri bat, planteatuko dizut, eta atzo justu bizikletan ibiltzen gindoazela, anaiak esan zidana. Ez dut esango ze musikarik, donostiarra, euskaraz abesten du, euskalduna da. Euskaraz sortzen dute, baina esaten zuen, baina gure talde dinamika ez da euskaraz, gazteleraz da. Hortaz, gu euskal eszenan kokatu behar gara, euskarazko eszenan kokatu behar da. Nik nire zalantzak ditut, esate zuela artista horrek. Hau da, euskaraz sortzen dutela azkeneko emaitza, baina funtzionamentua eta dinamika ez dela euskaraz. Eta horrek ere, gero egia da eragina izaten duela. Bueno, guk bai, beste gauzetan atomizazio gehiago ikusten genuen akaso gu biok. Bai, interesgarria da aipatzen duzun hori, Nik inoiz hau hausnartu dut, ez? Gaur bertan, Gotzon Barandiaranek helarazi digu, uste dut zuei ere bai, proiektu interesgarri bat, saiatuko gara heltzen berri txarraken, halako Jolastu dut. hiztegi bat. Bai, ikusi dut. Eta, jo, berri txarrak bada gure musikagintzako, ez dakit, eredu eta ikuspegi historikoan mugarri ere izan den talde bat, baina zeinak urte askotan bere barne funtzionamendu guztia espainolez izan duen. Bai. Eta horrek eramango gintuzke hausnarketa horretara, berri txarrak euskal eszenatik kanpo kokatu behar genuke. Ez dakit, nik gaur gaurkoz, baino hau eztabaidatzen jarraitzeko prest nago eta akaso, ados egoteko punturen batean, produktuaren emaitzari edo erreparatuko nioke, iruditzen zaidalako horrek sortzen dituela imaginarioak. Eta imaginario elebidunaren normalizazioak ere baduelako soziolinguistikan eragin erabateko bat. Hor atzean zer gertatzen den, uste dut kontsumitzaile finalak ez dakiela. Nahiz eta ulertzen dudan hausnarketa horrek baduela bere garrantzia eta bere pisua, Begira, nik, bueno, ez dakit zerbait esan edo zuen hortik beste biek, bestela beste gai bat aterako dut, eh? Ez, jarraitu, jarraitu. Bai, jarraitu. Orain, Nola, ni naizen, industriako gaizkile horietakoa, ba, Bai, ba. eta gainera lokatzera botako zaitut orain. Oi, ama, bota, bota. Publikoa da Tolosako festen kartela, ze kontzertu dauden. Ez, oraindik ez. Ados. Hortaz libratu egingo zara. Oraindik ez, baina Baina, botako genituzke gu bion artean, edo, ez, bo, jo, ez dakit, Iñigok badakizkien, zeintzuk diren. Batzuk bai aipatu Baten bate igual jakingo dut, bai. baina ez naiz gogoratzen egia esan, Nik uste dut Iraia eta bion artean 10 izen bota ezkero, bat baino gehiago asmatu egingo genukela zein dagoen Bota? festetan. Bai. Bota Así que eta denetatik erdiak baieztatu behar ditugu Jurik. Ah, ez, Claro, es que iazko kartela ez dakit nik. Nik batzuk buruan ditut, baina gero jakinda Tolosan zeintzuk egon diren, berriz ez dira egongo. Ai, ez, Mirua iaz egon zela esango nuke. Oker ez banaiz, edo duela 2 urte. Mirua ez da egongo. Ez dagoena. Ez pa. Duela gutxi egon zelako. Egon zen aurreko urtean. Orduan ezin du herri kolindantean egon. Bai, goazen izenak hola begiratzera. Begira, ez dakit zergatik, herenegun edo zeatik ez eroriko dela iruditzen zait. Lehenago ikusten dut zeatik ez herenegun baino. Ostras, igual bingo badago hemen. <laughs> Zeatik ez da Tolosan izango. Seguro. Esan duzu erdiak aipatu Vale, behar ados. ditudala? Nik ez dakit zergatik usaintzen dudan, ez zabiltzatela oso urruti. Ez, Baina esango nuke ondo ari dala Jarraitu, Iraia, zeatik ez gehiago herenegun baino esaten duen horretan. Baina ez dakit oso ondo zergatik daukadan hau buruan, eh? Vale, segi, segi. Ez dakit, hola etorri zaizkidanak. Claro, ez dakidalako zenbat. Papeleta handiak ditu Janus Lesterrek, baina inauteritan egon da, orduan ez. Begira. Hori da, Hori da, ondo. Mira, hemen Gorkak esan du Bengo eta Neomak. Bengo egon zen ere ez? Duela... Hori da. Neomak ez bada egon, ni sartzen dut kinielan. <laughs> Sartzen dut. Turu, Eta, Sune egon da, Sune inauteritan egon zen pasa den urtean. Inauteritan, bez? Horregatik. Mugan taldea aipatzen dute hemen. Mugan egon da duela gutxi, ez da? Horregatik. Ez, Mugan ez Izen asko ari zarete botatzen eta estresatzen ari naiz. Vale. <laughs> Ez, baina, Ia, zein da zuen apostua? Bueno, ez, kontua da, Olain Ziarte ere... Ba, baina egon zen, ez dakit ez. Bueno, kontua da, hemen, apustu baino gehiago da, konturatzen ari zara, ari garela izen batzuk esaten. <laughs> Eta hortik zetorrela kontua, izen berak ikusten ditugula pila bat tokitan. Ba, badakizue zer, ez duzuela asmatu. Ados. Ez, ez Izen ez. bat Bakarra asmatu duzue. bakarra. Bueno, ez dago, eh? Esan dute, nik 10tik 2 edo hola esan dut, eta uste dut 8 edo bota ditugula, oraingo bagenituen bi bala. Baina ez, pixkat hori zela sentsazioa, eta Iraiak <laughs> are gehiago kartelak ikertzen ibiltzen dela azken aldian. Bai, uste dut, gainera justo... Eta partekatua zenan, eh? Bai. Iritzi hau. Eta astelehenean, Muganekoekin ere komentatu genuen, Josebarekin komentatu genuen, karteletan azken aldian, beti izen berak ikusten ditugula, batez ere kartel buru moduan. Eta gero, gertatzen zaigu daudela jaialdi batzuk, ikusten ditugula, adibidez guk askotan komentatzen dugu, ez? Ostras, jaialdi honetan, zer, talde hau da jaialdi honen, definizioa, eta gero seguruenik jaialdietako programatzaileek ez luketela sartuko inondik inora ere ez daukatelako, ba, izen hori edo, karterara begira, ba, ez dietelako emango, ba, diru hori. Eta gero, nik adibidez, bai komentatu nuen programatzaileekin, bai bota nien galdera, gizon eta emakumeen arteko aldea, jaialdi edo, bueno, herrietako festetako karteletan. Azken kartelak ikusi ditugunean, eta hemen, analizatu ditugunean, nik beti esan dut, emakume oso gutxi, sekulako aldea dago, eta gainera gero entzun behar dituzu komentarioak, bueno, 30 taldetik 10 emakumeak dira. Ja, bueno, hori zuri asko iruditzen bazaizu, ba, ez dakit, igual arazoa hor dago, ez da? Bai, nik uste dut hor udalek lan gehiago egiten dutela. Bai. Ba, bueno, parekidetasunaren bidean, eta horrek ekartzen duela bestalde baita ere. Esan duzunak ze, parekidetasuna bai, baina izenak, izan behar du, ez? Eta erakarpen indar horregatik, Bai. eta Bada oreka zail bat, Bai. baina Ba hori, eta horregatik Hor beste kontu bat esango nuke, eta da, zuek aipatu duzuen izen antzekotasun horretan, edo izen berberak askotan egote horretan, eta da, eta hemen arrazoi asko daude, ez dut soilik kritika egingo udaletxe programazio politikei, baina duela urte Animo batzuk, Goiuri. Ez, baina duela urte batzuk programatzaileek programatu egiten zuten. Eta laguntza eskatzen zuten. Gero eta gehiago programatzen dute management enpresek. Hori. Gero eta pisu gehiago daukate euren kartera saltzerakoan, eta ez dut esaten hau udaletxe den denetan egiten denik, badaude irizpide gehiago eta, bueno, nolabait erabaki gaitasun gehiago izan nahi dutenak, baina uste dut oraintxe eta udaletxe askotan entzuten gaituzte, bigarren kafea eta Naiz Irratia udaletxe askotan entzuten dute, kultur teknikariak hor daude eserita, kultur zinegotziak eta beste hainbat, udal langile, eta esango diet zerbait eta esango dute buruarekin. Bueno, bai. Zenbatetan gertatu zaizue talde bat ekarri nahi, eta management enpresak horren parean beste bizpahiru ia ia impuesto erreboluzionarioaren moduan sartu nahi izatea. Bai, Hori bai, bai. bai. Hori argi eta garbi gertatzen da. Hori da, buruarekin horrela egiten ari zareten keinu hori da bilatzen nuena. Bai. Uste dut hori saihestu behar dugula, ze pixka bat euskal eszenan eta orokorrean, seguraski Euskal Herritik kanpo ere gertatuko da, ez nik hau gehiago ezagutzen dudalako, badago, komatxo artean jarri, inor gehiegi ez, samintzeko, baino mafia puntu bat. Badago endogamia puntu bat. Kartel bat, kartelak dira. Bai, bai, kartelek, erabakitzen dituzte, bai, Bai. eta horren aurka uste dut egin behar dugula. Ze horren parean indar Horren parean gertatzen da, eta berriro, udal programatzaile, teknikari eta bestelakoak entzuten ari diren horretan, gertatzen da beste gauza bat ere buruarekin baiezkoa egingo duzuena, eta da inflazioa. Da katxeen inflazioa. Noski. Eta askotan, udalak dira ordaindu behar dutenak, beste inork ordaintzen ez duena, eta beste inon ordaintzen ez dena. Eta nik ez dut esaten udal batek gauzak merke egin behar dituenik edo regateatu behar duenik, baina uste dut gure ardura dela eszenaren sortzaile alde horretan gauden horiei aurrekontuak kudeatzea espekulaziorik gabe, inflaziorik gabe eta arduraz. Eta hori uste dut ez dela egiten ari. Sentsazioa daukat hau, denok ikusten dugula, baita artistok ere askotan, jo, eske managerrak esan du, ba, jira honetan 3.000 euro gora. Bueno, ba, igual, artistoi dagokigu esatea, aizu ez, hau ez da, hau ez da zuzena, ez? Ze horrek sortzen du, batetik diru publikoaren erabilera <laughs> zalantzagarri bat, eta bestetik, ba, hainbat talde ekuaziotik kanpo geratzea, udalen programazio gaitasuna ere mugatua delako, aurrekontuak azkenean mugatuak direlako. Hau ez da, udaletxeak, ez dira, Le Cirque du Soleil, gauzak, <laughs> muga badaukate, arduraz kudeatu behar dira aurrekontuak, eta duela gutxi, aurrekontu baten inguruan galdezka deitu zidan, udal teknikari batek da. Ba, ondo iruditu zitzaidan, aizu, hau, ze iritzi, nola ikusten duzu, ez dut oso ondo ulertzen, eta bueno, uste dut hori ere egin behar dutela, industriaren aldean gauden, beste aldean gauden jendearekin, da kontrastatu gauzak, eta beraz, bueno, hortxen ere hausnarketa amaitzen, Ez, baina hori bai, eta gero bestea, herritarren arduratik, ze hori da beste gauzatako bat, ez de, askotan esaten da, 4 urtean bozka eman eta, kitto, ez, horrekin, egin dela gero kexatzeko eskubidea duzula. Zenbat herritarrek bidaltzen du bere kultura sailera proposamenen bat? Nahiz eta ezin joan, festa batzordera edo dena delakora. Gero azken erabaki askotan festa batzordeak izango du, bueno, eta azken erabakia noski, politikariek izaten dute, teknikariek ere ez dutelako. Hori horrela izaten da. Baina, Ba, begira, Iker, gu 20.000 biztanleko herri batean, bizi gara, eta kontzertuen proposamena egiteko, herriko festen San Juanen, antolaketarako bilera irekira 2 pertsona etorri ziren. Ba hori. Eta zenbat email jasotzen dituzten? Gauza, bilerara akaso ezin duzu joan, ados. Eta emailak? Ez, zero. Ba hori, hori da benetan kezkagarria da zati hori. Ez? Bueno, eta gero hor, karo, Iñigok esan duena, hor ez badago feedbackik, bueno, zuek bilatuko dituzu tresnak, zerbait kontraste egiteko, eta hori guztia, baina, claro, zuek ere feedbacka iristen da ondoren. Ondoren, bai. Hori, Hau da, hori. eta argitaratzen duzu kartela eta programa, eta orduan esango dizute, jendeak esango du, uf, hauek ez ditu inork, entzuten, ze hori ere, jende askok esaten du. Bai. Zuk ez baduzu entzuten, zure sentsazioa da ez duela inork entzuten. Jendeak uste du eszena guztia ezagutzen duela. Hori da, hori da. Hori. Bai, eta gero sartzen zara, ba, ez dakit, ez? Gertatu zitzaigun, begira ezaguna dela Janus Lester, baina gertatu zitzaigun inauterietan Janus Lesterrekin, Janus Lester, iragarri eta jendeak esatea, baina hori zein da ez du inork ezagutzen, ez? Eta gero sartzen Bai, zara eta kantatu eta ya está. Bai, bai. <laughs> Ah, hori da. Hala ere hor badago kontu bat, esaterako, bueno, ari gara Tolosako udalaz, ba, ni tolosarra naizelako eta Goiuri, udal zinegotzia delako. Tolosako udalean, egin dira kontzertuen inguruko, herri galdeketak, eta jendeak bozka emateko aukera izan du. Janusen adibidez, eh? Janusen esaterako herri bozkaketa baten bidez iritsi zen. Gainera esango nuke Indabe taldea zegoela ekuazio horretan. Indabe zan proposamenetako Su Ta Gar bazegoen uste dut. Su Ta Gar proposamenetako Pentsa oso bestelako proiektuak ziren. Eta orain ez dut gogoan, <laughs> zein gehiago ziren, eh? Baina Bai, baziren 4 edo 5 talde, eta, bueno, eta jendea pixkanaka ari da gehiago parte hartzen. Eta hor ere badago beste meloi bat, ez? Demokrazia parte hartzailea aldarrikatzen dugu, baina gero erabaki estrategiko xamarretan aukera auki eta askotan oso gutxi hartzen dugula parte, eta Horregatik. Bai, guztiz. Pixkat, musikatik urrunduko ginateke, baina Ez, baina, bueno, baina bada, industriaren ekuazio horretan nik uste dut zati garrantzitsu bat, herritarren ardura eta ahaztu egiten zaigula. Bai, nik, gainera hitzaldian aipatu nuen, iruditzen zaidala gaur egungo, herritarra edo, bueno, publikoa badela aktiboa, baina ez parte hartzailea, eta horrek min asko egiten diola industriari. Eta gero dago gauza bat, uste dut ez duzuela aipatu, baina katxetaz eta ari zinatenean, gero, nik ere ulertzen dut, edo ez dakit, egokitzen zaidan ulertzea, edo behintzat nik ikuspuntu hortatik ikusten dut, talde batek gero jo ahal izateko. Ez dakit nongo gaztetxeetan edo ez dakit minbiziaren kontrako egunaren festan parte hartu ahal izateko gero jotzen duenean San Ferminetan ondo kobratu behar du. Biziraun egin behar du. Hoi da, biziraun egin behar da, eta nik ulertzen dut, ba hori ez, ba talde batek jo dezakela autismoaren eguneko auzoko festan, ba aurretik udalak patu baldin badio inauterietan jotzeko, ez dakit zenbat mila. Kontuan hartu. Baina ez dakit, gero kontutan hartu behar da gaur egun, Berrobi ez dela Tolosa. Hori da. Eta hori da ahazten den gauzetako bat. Bai. Hori da, eta baino hori botata, Real Sociedad de Fútbol ez da Tolosa ez da ere, eta gero Real Sociedad Futbolek ez du ordaintzen oso ondo. Bai, eta hau aipatu genuen, baina entzuleak kokatzeko, bueno, Sevillako fanzonean, hainbat euskal talde, gaur, minutu hauetan aipatu ditugunen horietako batzuk, ba, bokadilloaren truke nolabait hitz egiteko, oso, oso Autobusean. truke, autobusean eta, etxe bat, pisu bat elkarbanatuz eta halako modutan, ba, jotzen aritu ziren, ez? Eta hemen hainbat euskal artista izen handikoak ere entzun ditut pribatuki, ba, haserre xamar, uste dut denok ados gauden zerbait esaten eta da, futbolak ezin duela izan militantzia espazioa. Hori da. Eta Gipuzkoako enpresa fakturatzaileenak ezin duela izan militantzia espaziorako leku bat. Eta batez ere hor zilegitasuna nahiko dantzan jartzen dela, gero hori, ba, Berastegiko udalari edo Aizarnako udalari eskatzen dizkiogunean 20.000 euro kontzertu bat eskaintzeko Sevillan 600 euroren truke Realaren festan jotzen aritu bazara. Hor sortzen dela espazio lizun xamar bat, ez? Eta, buah, kontu handia eduki behar dugula honekin guztiarekin. Bai, eta hor kartelak zer esaten duen, jakin nahiko nuke nik, askotan. Hau da, kartelak esango zion ziur asko, baina nola ez zara joango, horrek aukera bat emango dizu. Ez? Bueno, baina batzutan aukera duinak izan behar du, ez? Eta hori da ahazten zaiguna. Bai, bueno. Bai, ez dakit, gero entzuleak zenbat baloratzen duen, Hori da kontua. edo, zuzen aritze hori, ez? Dena oso azkarra ahazten zaigu eta gure artiston jarrerak ere, ba, bueno, ba, disimulatzen ditugu eta deno dauzkagu kontraesanak esaldi horrenpean, Guk geronek, eh? aterki oso zabala ere sortzen da, eta tira, ba hortxe, guk geronek, bai, zalantzarik gabe. Horregatik. Iker, Iraia, ez dakit beste gairen bat edo aipatzeko geratu zaigun, beste hausnarketarik edo plazaratu nahi ote duzuen, Mas Pro topaketa honek, bueno, ba, utzi zituenetatik edo. Bueno, nik igual, da hor begira, eszena bat edo ez, horretan, eszena bakarra zela esan zuen lanak, beste gauza bat esan zuen era berean, eta haren esaldi horrekin geratu nintzen. Nola dago euskal musikaren osasuna? Begiratu aretoari. Ginen, zenbat ginen? Bost. Bai, bost, sei. Eztabaida serio bat, Garrantzitsua. ertz desberdinetako parte hartzaileekin, euskal musikaren osasunaren inguruan hitz egiteko. Eta sei pertsona Eta sei aretoan. pertsona. Eta hori da esaten duena, ba begira, ez? Eta ez zeuden, ez bulegotakoak, ez gehien, uste dut gehienak denak, nahiko, bueno, ba, komunikabideetakoa ni, baina beste gainerakoak nahiko anonimo edo. Eta musika bulegoko Eta jendea, musika bulegoko jendea. Ez zegoela benetan horren inguruan ekarpenik egin zezakenik, edo da, feedback hori edo, bueno, kezka horiek, jasoko zituenik ez zegoela. Berriz ere, ba, berdinagatik, hor ez zegoelako dirurik mugitzen. Bai. Bai, bai, hortan dago, eszena, uste dut. Menuke berriro, ez dakit, zera, lokaztu nahi, baina uste dut, ja, behin hasi garela, uste dut, eszenaren arazo nagusietako bat dela, diruaren kudeaketa eta ze eredutan, eredu monetarioetan dagoen murgilduta eszena. Eta oraintxe jarri duzu adibide oso on bat, dirurik mugitzen ez den eztabaida horretan, ez dagoela eszenako edo programazioko edo enpresetako edo karteletako inor, ez? Nahiko adierazgarria iruditzen zait. Bai. Turbokapitalismoa. Ja, ez da ultra, ja turbo. Hau da, azkarrago doa, ez? Baina, bueno, hori da dagoena. Eta horrei nola eman buelta, teorian gainera, ez, komunitate txiki, zergatik ez orokorrean ezkertiar, ze soziologikoki horrela gara, ez? Euskaldunak eta ezkertiarrak, soziologikoki. Eta eszenan dagoen zati askok ere bat egiten duela balio horiekin esan, baina gero, ara, Diruak agintzen du. Bai, atzo Bai, aipatu nuen, azken aldian asko entzuten dugula makroak justifikatzeko edo aurrekontu oso oso handiak justifikatzeko soldata duinen beste esaldi mantriko hori. Eta, jo, zoritxarrez, gure zena txiki honetan den dena jakiten da. Eta badakigu zer gertatzen den. Orduan, berriz ere lizunkeria usaina hartzen ditenak esaten duzunean, ez, milioika euro hauek justifikatzen dira soldata duinetan. Txo, herri txiki bat gara, badakigu zer gertatzen ari den hemen. Eta Bai, eta kanpora gaudenok, zu baino kanporago gaudenok, jakiten baldin baditugu, Bai, ja, barruan. teknikari munduan eta sartu zaudetenak, ez? Soinuztapenean, argiztapenean ibiltzen zaretenon artean, are gehiago jakiten dira gauzak. Eta, Bai. Eta artista badakizu periferiko asko dago, jaialdi handien Hori. inguruan, eta den denak ez dira erabat kontuan hartzen, eta hori ere esan beharra dago. Bi, Indiokerrek esan du orain, jo, eske zenbat arrazoi daukazute. Bueno, ez dakit hainbeste daukagun, baina <laughs> bai, gauza batzuk nahiko eztabaida ezin gertatzen dira. Gero denak ditu. Publikora ez direlako eramaten, Iñigo, Hori. publikora ez direlako eramaten, eta hemen aspalditik gabiltza, industriaren inguruko Bakizu atzo zerrenda bat egin nuela. Begira, ja zerrendatzen hasi da. <laughs> Aspalditik nahi dugu egin horrelako mahai inguru bat, serio, baina ez dakiguna da nor ausartuko den parte hartzera. Ez dakiguna hori da, nor ausartuko den parte hartzera Nork eman nahi duen aurpegia. Badakigu nor, ze estratotatik bera erreza izango den, bai, badakigu estrato batetik gora, baina nor den aurpegia eman nahi duena, justifikatzeko egiten duena. Zaila egingo zaion horri, edo onartzeko, aizu, hau da nire inkongruentziak, eta hau da dagoena, eh? Baina, hor badago, eta, bueno, ba, Iraiak aurreratu du, zerrenda egiten ari da. Ados, ba, ea, ba, zerrenda horren emaitza, inoiz laster, bueno, emaitza ez, zerrenda hortatik gerora, baiezkoan denak, entzuteko aukerarik, baote daukagun. Ea. Iker Gurutxaga, Iraia Ganbara aurrera egin behar dugu. Gaur goizean, Itzel Vela dantzariarekin egin dugun entrevista bat entzungo dugu eta Gartxotun Zainletona biharko utziko dugu, baina grabazio hori beharko dugu. Ba, Iban Martin eta Maite Ruiz de Erentxun musikariekin soinu frogetan, murgiltzeko. Bide batez, oso, itxura ona dauka, eurek biko formatuan dakarten, horrek, beraz, ea entzuteko aukerarik, baote duzuen. Oso ondo, ba, mila esker. Eskerrik asko. Zaindu asko bikote, eskerrik asko zuei. Agur. Ai, ai, ai. Entzuleok eta gu bagoaz aurrera esan da bezala, ba, Itzel Velarekin eta Noa Gaztañaga Oiarbiderekin hurrengo minutuetan, aritzera. Keep calm and Keep calm and bigarren kafea. Batzuetan arteak distantziak laburtzeko gaitasuna duela esaten da, eta gaur horren adibide den proiektu bati buruz hitz egingo dugu. Barzak dantza garaikideko proposamena da, baina baita Euskadiko eta Marokoko gazteak elkartzen dituen topagune artistikoa ere. Proiektu Larrua konpainia gasteiztarrak eta Rabateko Dati Trou egitasmoak elkarlanean sortu duten pieza, eta bertan 6 dantzarik hartzen dute parte, 3 euskal herritarrek eta 3 marokoarrek. Eta gaur gurekin dugu proiektu honetan parte hartzen duen dantzari bat, Itzel Vela. Egun on eta ongi etorri bigarren kafera, Itzel. Kaixo, eguerdi on. Bueno, Itzel, ni pixkat, azaldu ez, proiektua, bueno, nondik sortu da eta hola, baina, zuk kokatzeko pixkat entzulei, konta iguzu pixkat Bartzak nondik sortzea, zu nola iritsi zinen proiektu hontan parte hartzea? Bueno, ba, dena hasi zan, nik Proiektu Larruako, direktorek ezautzen nituen, orain dela urte batzutatikan, beraiengandik klase batzuk jaso nitula, eta 3 urte berandugo, ba, proiektu hontan pentsatu zuten, eta nekin kontaktatu zuten, ni dantzaritako bat izateko, eta holaxe izan zen. Noski holako proiektu batek denbora luzea behau, ensaio luzeek, eta lana eskaini behar zaio, eta gainera hainbat zati ezberdinetan dago osatuta, esate daukagu ez bakarrik koreografia ez, ikustean hoi. Guk ondo ulertzeko, nondik hasi zinaten proiektu hau sortzen, nola hasi zan sortzen? Bueno, esan dezuen bezala da, Proiektu Alarrua konpainia eta Marruekoseko Dati Group, osea, elkarlanen, beraiek, Dati Groupek, Marruekos aldetikan eta Proiektu Alarruak, Euskadi aldetikan, bultzatu duen proiektu bat. Orduan nahi zuten, interkanbio kultural moduko bat, eta orduan lehenengo 6 asteko, lana izan da. Lehenengo 3 astek marrokiarrak hona etorri zian, egon ginen Gasteizen eta Errenteri tarten entsaiatzen, eta gero orain azken 3 aste hauetan Marruekosen egon gea, Rabaten zehazki, eta listo. Horixe izan da lan, 6 asteko lana izan da. Bueno, sarreran pixka bat aipatu ez, taldea sortu dagoela 3 neska euskaldunez eta hiru mutil marrokiarrez. Eta askotan esatea, igual dantza dela hizkuntza unibertsal bat, eta zuek hori, bizi zuen azkenen lehen pertsonan, nolakoa izan da esperientzia hoi, hau da, bi kulturan nahasketa hau, eta nolakoa izan da dantza, marrokiarrekin dantza proiektu hau, elkarbanatzea? Bueno, hasieran, claro, osea, oso desberdinak gea, eta hiru neska euskaldunak bai gure artean oso desberdinak ginen, bata besteangandik, hiru leku desberdinetatik gatoz, eta formakuntza desberdinetatikan. Baina egia da, marrokiarrekin, hasieran geneukala, bueno, hizkuntza aldetikan ja, ingelesez komunikatzen ginen, eta gure entsaiok eta dena ingelesez zian, baina ingelesa ondo bakarrik batek zekin. Beraiek gehien bat frantsesa askoz hobeto dakite, baina claro, gu hiruak, ez ginen oso ondo hitz egiten frantsesez. Orduan dena, ingelesez egiten genuen. Baina egia da, gure hizkuntza dala gorputzakin igual, entsaiatzeko orduan ez dala hain konturatu gara ez dala hainbeste behar hizkuntza, gero gorputza jarri behar baldin bazu, eta nahiko erresa izan zan, nahiko ondo ulertu ginen seiak hasieratikan, inprobisazioetatikan, gero baita hizkuntza, dantza hizkuntza baita unibertsala dala, azkenen, gorputzakin, eta gehien bat gero entrenatuta baldin bazaude zure gorputzakin, ahal dituzu beste gorputz batzuk ulertu. Orduan, hizkuntza aldetik noizbait bai izan da arazon bat, baino ez da kiston arazoa izan, egia esan. Vale. Bueno, esate zuek, gorputzan bidez eta hola zatela batez ere. Nola izan, bueno, pixka bat azaldu duzu, baina konexio hau, denbora luze behar izan dizue zuen artean ulertzeko, o nola joan da harreman hau garatzen, ez dakit, hasiera batetik izan zan erresa? Barkatu Itzel, orain bai, galderari erantzun eman. Ah, bale. Bai izan zan hasieran egia da, osea, hasieran pixkat beldurrakin genijoan, a ber, nola elkartuko ginen denak, ez? Azkenen hiru euskaldunak gean neskak eta hiru marrokiarrak, gizonezkoak zian. Orduan hasieran daukazu prejuizio bat bezala, a ber, ze moduz joango, hain leku desberdinetatik gatoz, pentsatzezula, a ber, ze moduz joangoan dena, ez? Baina egia da hasieratikan, lehenengo entseguetatikan, eskatzen ziguenen inprobisatzea edo zer, gorputzakin ondo ulertze ginala, dena erresa zan, egia da pixkanaka geroz eta konfiantza gehiago hartzen genuen, orduan geroz eta, ez dakit, gauza gehiago proposatzen zenituen, igual hasieran geunden pixkat, lotsatugo edola, baina egia esan oso erresa izan zala, eta berriz esate dizuetena, osea, gorputz aldetikan, berdindu, osea, kontuatu naiz berdindula nongoa zean, gorputza muitzeakon, ahal detela hobeto ulertu igual marrokiar batekin, nere ondon hemen Madrilen nekin norbait dantzatzen daanakin baino. Bai, bueno, zuk aipatzen ari zara behin da berriz, askotan pentsatzen dugu igual kultura nolabait, kultura ezberdinen artean distantzia bat dagoela, baina arteak askotan, erakusten digu, kontrakoa, ez? Ta, Euskal Herriko eta Marrokoko testuinguru artistiko hontan, zer aurkitu duzue zuek komunen, bi kulturen arten? A ber, bi kulturen arten, aurkitza daukatena, bueno, dena komuna dela, dantzari batek daukan gogoa, sortzeko eta Eta mugimendu berrik bilatzeko eta kontaktu hortan jarraitzeko hoi denak daukagu gogo iguala. Eta baita komuna ikusiko nun, ba, pixkat situazioa oso zaila dela, eta beraik kejatze zian Marrokoseko situazioataz, eta bai beraien situazioa bai desberdina da, ze egia da ez daudela hainbeste oportunidade, baino gurea ez dago oso urruti, eta egia esan baita hemen oso oso zaila dela situazioa. Orduan hortan baita arte aldetikan, ba, hortan ulertze gara, situazioa ez dala errexa, lana ez dagoela asko, eta orduan lana daukaun o proiektu bat iteko aukera daukaunero, ba, jarri bazula zure aldetikan dena. Ba, adibidez, alderantzi, zein izango litzake gehien, bueno, desberdintasun nabarinak, nolabait? Desberdintasun nabarinak aldi izan teknikoki alde, teknikan aldetikan. Igual han ez dituztela hainbeste aukera izan formakuntza, dantza kontemporaneoko teknika formakuntza urte batzuk eukitzea, orduan egia da, beti daudela eszepziok, baino egia da hemen aukera gehiago eduki diala zure formakuntza dantzari bezala sortzeko, base eta zein nahiz hitz egiten, hola teknika base bat lortzeko, eta egia da beraiek ez daukatela hainbesteko basea. Baina, claro, gu igual hobek gea teknika, baina gero igual improvisatzen jartzea eta beraiek beste gauza batzuk ematen dizkigu. Orduan, baita balantza hoi aurki, bilatu du proiektu hontan, baina nik desberdintasun handiena hoi ikusiko nun. Teknika aldetikan ez daukatela hainbesteko aukera formatzeko. Bai, zuen proiektua Barzak, bueno, esate daukagu ez dala soilik ikuskizun bat, ez? Nolabaiteko topaketa bat da. Azkenen halako esperientziak ez dira soilik oholtza gainen geatzen. Zuri adibidez pertsonalki, ze aldatu dizue zuei pertsonalki proiektu honek? Bai, guztiz. Osea, guri hasieratik esan ziguen, egingo genula, pieza bat montatu eta gero estrenatu ingo genula eta asteburu hontan dantzatu dugu baten, baino hoi gutxinekoa zala gehien bat bizitu den guztia, azkenen izan diala 3 aste oso oso intenso, gero, dantzatikan kanpoa baita, elkarbanatu egin behar genula bizitza, batea etxe baten loin, eta orduan denak, hoi denak nahi, osea, dantzatikan kanpoa, dantzan aldetikan bai asko eman ditela, baina dantzatikan kanpoa, osea, pasada bat izan da, kontuatu naiz zenbat entzun behazun beste kulturatako jendeai, osea, batzutan, oain 3 aste hauek Marruekosen, osea, pasada bat izan dira, dantza aldetik bai, jende gehiago ezautu dugulako eta hola, baina gehien bat, beste entorno baten eotea, ikustea gure lagun marrokiarrak beraien beste lagun marrokiarrekin, beraien familiakin, osea, niretzat izan da, kulturalki ikastea entzuten, obserbatzen nola egiten dena, eta oi, osea, niretzat dantza bai, oholtza gainean baita kiston emozio pila izan diala, baino gehien bat, pertsonalki nahi pila bat bete dit. Bueno, aipatzen ari zean bezala, ez, oraintxe bertzate Marrokosen, 3 aste egon zeatela hor, emanaldia eskaintzen. Imajinatzen nik, bertan lehen aldiz aurkezteak ere pisu berezia izan duela zuentzat. Rabaten estrenatzea simbolikoki zuentzat, bueno, garrantzitsua izan da, hau da, zer esan nahi zuen zuentzat, lehen aldiz emanaldia hor eskaintzeak? Ba, egia da hasieran, beldurra geneukala, ze azkenen, pieza hau montatu genuen kaleko pieza bat da. Ez dala, berdina kalean dantzatzezunen, edo teatro batea jutezea, dituzu zure argik, daukazu jendea butakatan eserita, eta dena oso oso desberdina da. Eta egia da hasieran beldurra geneukala, ba, nola izango zan Marruekosen kalen dantzatzea. Baino euki deu kiston akogida polita, dantzate genuen bitarten baita ikuste genuen publikoa, kiston sartuta, ba, ilusionatuta azkenen ze behaiek egia esan ez daudela hain ohituta hau ikustea. Gero baita hiru kanpotar ginen, orduan baita horrek baita beste emozio bat emate jo, 3 kanpotar eta 3 marrokiar, orduan, mix oso polita sortu zan, eta hasieran bai geneukala beldurra, a ber, nola izango zan, beste kultura baten dantzatzea, a ber, ze normala da, igual, mundu guztiak ez du igual rezibitzen, orduan beldurra geneukan rezibimentu hortaz, baino, osea, Denak super pozik, gero gukin hitz egitea etortzi zian, ilusionatuta, eta nik uste baita gu horrea jun izanak igual piztu dula, ba, beraien artean eta hango jende gazteangan, ba, gogo bat, ba, hasteko pixka dantzakin eta ikusteko, pues, pixkanaka igual zeo zer bultzatu daitekeela bai hor Marruekosen. Bueno, ba, Itzel, ja pixka bat galderakin amaitzeko, bueno, noski zuek dantzari gazteek izanda, eta sentitzen duzue, nolabait proiektu honek gauzak beste modu batera ikustera eman zaituztela, hau da, bidaia honek dantzatik haratago, zuei ze eman dizue? Bueno, nahi eman dit, gehien bat, ze polita dan beste kultura batzutako jendea ezautzea, baina sobre todo ez ezautzea, beraiekin lan egitea eta lanetik kanpoa ere bai, beraiek ezautzea. Baita, juizio horiek kentzea, juizio kentzea, sobre todo jende kanpotarrakin edola, zu kontuatzea baita zu kanpotarra zela beste leku batzutan, ni izan naizen bezala hemen, orduan, ikastea, entzutea, eta pixkat, ba, burua irekitzea, eta kontuatzea, denak azkenen igualak geala, eta, dantzakin ez daula inongo arazoik edozeinekin komunikatzeko, eta hoi, ez dakit. Bueno, Itzel, ba, bai, ba, jo, ez ze ondo, super, egia esan emanaldiak eta bai, proiektu honek, nire ustez, oso itxura ona dauka. Argi dago Barzak, ez dela soilik dantza ikuskizun bat, hau da, topaketa bat, bidaia eta baita esperientzia partekatu batzuentzat. Ta, bueno, espero dugu hemendik aurrera proiektua martxan jarraitzen segitzea, eta eskerrik asko gaur gurekin egoteagatik, eta proiektua pixka bat, ba, gehiago gerturatzeagatik guregana. Eskerrik asko zuei, galderangatik eta baita, aukera hau emateagatikan jendeak entzuteko. Eskerrik asko ba, Itzel, Vela, aurrera egingo dugu eta jarraituko dugu proiektu interesgarri hau gertutik ezagutzen, ba, mugimenduak eta aldaketak eta pausoak ematen jarraitzen duzuen heinean. Mila esker, Itzel. Mila esker. Eta entzuleok, aurrera egin behar dugu eta aurrera egiteko prest dauzkagu dagoeneko Iban Martin eta Maite Ruiz de Erentxun, Iban Martinen lan berriaren inguruan gurekin aritzeko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Bada hemen norbait inoiz izan dena. Dena eman digunari nola bueltatu orain favorea, ba kantuen bidez. Malkotan idatzia artzazu kantu hau. Nik bezpera bat behar nuen guretzat kantua bukatzeko azken akorde bat, baina zuen altzoan indarra batu nuen malko hauek guztiak kantu bihurtzeko. Dolua kantu bihurtuta eta kantuak disko, Iban Martin gure zauriak miazkatzera dator bigarren kafeko elkarrizketa akustikoetara. Hau, zaurietan lore da. Egun on Iban eta egun on Maite Ruiz de Erentxun. Egun on. Bueno, ongi etorri bioi eta tira abiatuko dugu nolabait entrevista hau eta hasiera batean Ibanen zentratuta, gero izango dugu zuzeneko horien inguruan Maiterekin ere aritzeko aukera eta gaurkorako, bueno, ba, prestatu duten formatu honen inguruan. Baina Iban, ez dakit, ibilbide luze xamar bat egin duzu, badaramazu ibilbide bat eginda, ez, musikaren munduan, beste proiektuetan, bueno, estudioan ere, ba, beste hainbat artistekin lanean, eta iritsi da nolabait bakarkako lan hau, bueno, dolu batetik, aipatu dugu Goiurik, Erreferentzia ere egin diozu loreei, ez, nolabait dolutik sortzen den edertasun horri edo, eta esan daiteke dolu honek zerbait ederra sortu badu izan dala ausardia hori ere ez, aurrera pauso hori, beste musikariekin aritu den musikari izatetik, zure proiektu propio hau osatzeko pauso hori emateko, ez? Bai. Bai, zuk esan duzu modura, bueno, bizitza jarri nau, ba, golpe gogor bat emon nau, ez? Ba, eta horren aurrian, bueno, nik nire aitarekin neukan harremana ikusita, ba, egin ahal nion omenaldi onena uste dut dala musika egitea, bera nire oso jarraitzailea zan, hor kantu baten esate dut, ba, betiko izango garela elkarren zaleak, eta berak, bueno, nire manager onena zan, eta moduren baten, ba, guk ez gendun eduki bezpera bat edo gauza batzuk esan barik gelditzen dira, eta disko hau izan da nire hori adierazteko modua. Eta hortik atera dut, indar pilo bat emon hau, ba, hau egiteko guzti honek. <laughs> Disko eta liburu, eta nolabait argazkien bitartez ere gauza kontatzeko nahia, eta argazki horiek nolabait iruditeria batek musika kolore horietan eragiteko apostua ere bai, ez dakit horrela esan daiteken. Bai, bai, gutxinaka formatzen jundan ideiak dira guzti hau. Ni argazkilaritzan zaletua naz be bai, eta formatu fisikoa egiteko orduan, ba, hor, tak, bonbilla piztu zan esanean, joe, ba, baukazuz lekitxoko argazki politxak, eta irteten nintzen lekitxotik be bai, argazkiak ateratzen eta hori, eta nitzako rito politxa zan lekitxotik irtetzia musika egiten nuen bitartean, unibertso hori sortzen edo pixkat buruan izan da, ba, dolu hori eta hutsune hori. Eta holan irten da. Aizu, galdera hau akaso gogaituta jasoko duzu, baina askok zure formakuntzagatik, egindako bideengatik ere, ba, bueno, pentsatuko zuten. Ibanek, jazz giroruntz jo nahiko du, beste esparru musikal batzutara jo nahiko du, baina bat batean gitarra eta ahotsean ikusi zaitugu. Oso, proposamen intimoan, xehetasun eta fintasun handiko proposamenean, baina batez ere, bueno, ba, norbaitek inoiz etiketa hori jarri baldin badizu, ba jazz giroetatik, akaso entzun berri dugun hontan, gero hitz egingo dugu Gorka Benitezekin izandako, bueno, ba, elkarlan honetaz, baina orokorrean jazz giroetatik nahiko urruti eta askoz esparru musikal, bueno, ba, lasaiagoetan eta hitzei protagonismo handia eman da, ez? Bai. Nik jazza asko maite dut eta nire formakuntza akademikoa esango dugu hortik, bideratu neban, ba, asko maite dut, baina be bai da, estilo bakarra akademikoki ikasi ahal dana. Baina nik gero kantua hitzak dauzkan, kantua maite izan dut, gehien gustatzen jaten generoa da kantuak egitea, kantautoreak baita, eta gero edozein estilotan, egonaz jotzen, ba, reggae egin dut, rumba, kumbia, ez dakit, baina berak kantu kontzeptua adieraztea mezu bat, musikaren bidez, eta estilo bakoitzak emote otzon, kontenido eta formaren arteko harreman hori, ba, kumbian edo rumban igual baziloiago jartzen zara, eta ba, gai hau lantzeko, ba, bueno, uste dut formatu hau egokia zala, eta be bai, bestalde nik nahi nuen egin, como nire kabuz pixkat, nire movida bada niri gertatu jatena, ez? Orduan uste dut oso, bueno, nik nahi neban egin inoren, baldintza nik eduki gabe. Lau kantu disko honetan, EP honetan, liburu disko honetan ere, ze, bueno, eskuartean, daukagu QR honen, QR koderen bidez, omenaldi honen parte idatzi ditudan abestiak entzun ditzakezu. Istorio beretik sortutako lau pieza dira eta orrialde hauetan ikusten duzuna osatzen dute. Eta hemen dator galdera, baina lau kantuek ordezkatzen dituzte dolu horren, esango dugu momentu ezberdinak, kronologia horretan, minaren kronologia horretan ere geltoki ezberdinetatik sortutako kantuak direla esango nuke, ez? Bai. Bai, bai. Lehenengo kantua Zaurietan lore eta diskari izena emote otzona, bada hori, lore eskaintza bat, bueno, hain ohikoa dan doluaren lehen egunetan lore asko egoten dira leku guztietatik, ez? Eta irudi hori hartuta, da pixkat, ba hori, eta lorearen simbolo hori be, mina eta sufrimendua dagon tokietan edertasun simbolo bat jartzea, edertasun printza bat. Nik hor ikusi neban lorearen simboloa eta, Norbait juten danean be bai gogoratzen gara bizitza oso batez, irribarreak, malkoak, besarkadak da gauza politak ekartzen dugu gogora, eta hortik be bai lorearen sinboloa. Nik bezpera bat behar nuen guretzat, kantua bukatzeko azken akorde bat. Dena galtzea. Geltoki ezberdinak eta helmuga bat zela disko bat osatzea. Ez dakit zen momentutan ere zure buruari esan zinen, hemen da lau kantu hauek dira, zaurietan lore osatu behar dutenak. Ze tentazioa beti dago, beti daude lau akorde bueltaka, parrafo bat, lau hitz, eta sorkuntzari askatasuna ematen jarraitzeko aukera, ez? Eta akaso erabaki zail hori ere hartu behar, nolako izan zen erabaki hori? Bai, nitzako garrantzitsua zan ziklo hau bai ixtia modu baten, ez? eta zarratzia. Eta hor diskoa kaleratu neban apirilaren 24an, dala nire aitaren urtebetetzea. Eta orduan bideratu neban, bai, ja, ba, ez dakit, urtarril bueltan edo ja, esan neban. Bueno, ba, apirilak 24rako lau kantu hauek dauzkat, zentzua dauke batera, eta ja agortuta nuen igual horri buruz idazteko gogoa edo be bai, eta oso bilduma politxa iruditzen jaten, orduan ba, apirilak 24rako dana egin eban pixkat planina. Eta hori, liburua egin, lirik bideo batzuk be bai badaoz hor YouTubeen, eta apirilaren 24an irten zan nire aitaren urtebetetzean, opari gisa be bai. Jarri dituzu, bueno, arimaz gain hitzak, musika, grabazio gaitasuna, eta argazkiak batzuk zureak, besteak osabarenak, Javier Martine Burgaina ere aipatu behar dugu hemen, baina argazki eder sorta batek osatzen du disko hau, hor ere aukerak eta ez zen erresa izango, ez dakit nahi zenuen guztia kokatzeko aukera izan duzun, eta gero ze paper izan duen Bedia Design Studiok, ze liburu honek, argazki ederrez gain oso oso diseinu aztertua du, neurtua du, mimatua du, eta argazkiak ederrak dira, baina argazkiak nola dauden kokatuta eta nola diseinatu dituzten, hemen horrek ere pisu handia ematen die. Bai, oso eskertuta nago Clara Briones Bedia Estudioko diseinatzaileari. Ni joan nintzen hara ideia kontatzera, eta ba, hasiera baten, ordura arte nik egindako lan bat zan dana esan duzun modura, ba, musika, hitzak, argazkiak, soinua, eta holako ideia bat, norbaitegana juterako orduan profesional batengana, ba, igual, nik asko eskertu neban bere berotasuna, bere jo ze polita, asko gustaiaken idea, hunkituta kasi, eta hori nik garrantzi handia eman nion, eta gero lana ikusita, ba, ezin pozago nago egindako lanarekin, eta liburua nola gelditu dan, ba, marabila bada, egia esan. Diskoaren giro eta kolorera itzuliz, bero hori ere badago, eta ez dakit, berotasun hori esan nahi dut, ez dakit sonikoki ere hori bilatua izan den, mikrofoniaren aukeraketetan, gitarren aukeraketetan, anpien aukeraketetan, sentsazioa daukat diskoa badagoela, nahiko erdian, nahiko goxoan, eta hemen goran ez dagoela gehiegi, badagoela hautu bat nolabait, goxotasun horrekiko, ez? Bai, bilatu dut pixkat lo-fi soinua edo, ba, hor Sufjan Stevens beti komentatzen dut, referentzia nagusia izan dela. Eta asko fija naz, ba, mota honetako artistak erabiltzen daben instrumentazioa. Gitarra erabili nuen rubber bridge gomazko zubi batekin, horrek sustaina kentzen dio, agudo gabe, grabe gabe, eta orduan da oso mediosoa soinu hori. Eta da pixkat soinu bat, nitzako kontzeptuarekin bazeukan, lotura, ze da soinu bat apurtua modura, zeo ze arraroa, zeo ze falta da, hutsune bat dago, ez, goitik eta betik. Eta asko kuadratena den, kontzeptualki soinu hori bilatziak. Eta horren atzetik, intuizio bat izan da, ez da izan bezolan, ba, momentu horretan musika hori entzuten, Sufjan Stevens, eta bar, ba, horra bultzatu nahu pixkat, gorputzak eta bihotzak. Ikusi dut Goiurik oraindik ez duela frikismo txartela altxa, eta horrek ematen dit zilegitasuna beste galdera ematen egiteko. Bai, jarraitu, jarraitu. Ondo ari zarete. Ahotsagatik galdetu nahi nizun, bueno, ba, gitarren soniduan eta pistaren bat eman diguzu. Ahotsean zein izan da hautua, ze kolore horietan dago. Bai. Ba, ahotsa be, ekualizazioa moztu goitik eta betik, gero mikroen aukeraketa, Sennheiser 441, utzi zidaten hori, Eta horrekin asko gusta jaten. Gaur Maiteren akordeoian dago, mikro hori. Bale, ba, de lujo. Nituen ahotsa grabatuta kondensadore mikro batekin, eta probak egiten, oso goxo kantatzen, bai, oso suabe kantatzen, utzi zidaten mikro hori berriz grabatu nituen, eta esan nuen, hauxe. Norberak grabatzien alde ona be, nik hori nahi nuen pixka bat askatasuna eduki probatzeko gitarra hau, nire etxean lasai, ez tozu alokatu behar estudio bat, orduan bai, landu ahal izaut soinua oso, oso gustora gelditzeko, edo probak egiteko, esperimentatzeko pixkat gitarrekin, mikroekin, eta bar. Ja, behin, mundu hontan sartu gara eta gainera preamplifikazioaz galdetu behar nizun. 441 hori, Sennheiser 441 hori barkatu, preamplifikatuta zegoen, nondik igaro zen, garbi-garbian igaro zen? Ah, ni daukat Apollo X4 bat, ez da estudioko preamplifikadore oso ona, osea da interfaza dena integratua. Eta horrekin moldatzen naz ni gauza guztietarako, eta oso pozik nik uste oso emaitza onak lortu ahal dizela horrekin. Ez da askoz gehiago behar. Entzun besterik ez dago. Eta gutxiagorekin, bai. Eta disko honetan, Gorka Benitez, Roberren bibotia konposizioan eta saxoan, Ander Marino baterian, Gotzon Izagirre baxuan eta Maite Ruiz de Erentxun akordeoian. Masterizazioan Josu Erviti izan da, behin esaten hasita kreditu guztiak aipatuko ditugu, eta hemendik besarkada bat Josuri etxe hontako oso lagun dugulako, baina Maite Ruiz de Erentxun gurekin daukagu gaur, zure bide lagun izango da, bai gaurko entrevista akustiko honetan, abesti akustiko hauetan eta baita zuzenekoetan ere, eta gainera postua Maite zuzeneko horietan, biko formatu honetan aritzea izango da askotan. Bai, bai. Bator, nik uste dut formato bizori ipintzen gaitzu pixkat, barrizen aurrian, osea, ez gara horretan ibili arinao. Orduan nik uste dut horrek, emozio punto batera eruten gaitzula, no? Ba, egiza da, esan biot, lau akordeko kantati zela, da ez gozela bez igual horrek kantak ikastera ohitzuta, baina formato barri honetan ni asako nau ikasten honek kantak, Egunero nabil bueltak emoten, eta bi nota joko ba ora, ze nota dira? Holako ixe fintasuna itxera eruten Dudarik da. gabe asko jokatzen da hor, ez? Eta akordearen inbertsioan, ez? Bai. Dena alda dezake, inbertsio batean, denak funtziona dezake, hurrengoan ja ez hainbeste, eta gero akordeak baditu registro asko, sonikoki ere zer aukeratu, nora jo. Bai, beti nabil proposamenak eitzen. Atzo gabeko 11etan edo, Iban, hau dizua edo bestia. Bai. Ondo, langilea da Maite, Jesus, fina, fina. Pasa etxen da, nik. Bueno, Maite, zuk, Bartzelonan, akordoi moderno, akordoi jazz ikasketak, egin dituzu, lehenago kontatu didazulako, ze lehenengo pentsamendua izaten da beti klasikoruntze pentsatzea, baina ondo zenituen, Lekeitiora bueltan zara, Iban, zu lekeitiarra zara, baina Lekeitiotik urrun zara, eta den dena kontatzen hasita entzuleok gaur Tolosara iritsi dira bi kotxetan, eta, non entsaiatu ez daukatela dabiltza gizajoak, gaur igual Tolosako kaleetan entsegu egingo dutela esan didate. Bai, bai. Gitarra akustikoa ekarri dugu, eta kontzertu daukagu, eta Bai. ez dago momenturik, beste momenturik, así que aprobetxako dugu, ratatxo bat. Aizue, ba, igual lehenengo kantu bat entzungo dugu eta jarraituko dugu entrevista honekin. Ez dakit, zein izango den, eskaini nahi duzuen lehen kantua. Lehen zure altzoan kantua joko. Zure altzoan, ba, entzuleok, gure set akustikora abiatuko dira Iban eta Maite, eta entzungo dugu segituan zuen altzoan. Tira, ba, bigarren, kafearen, elkarrizketa akustikoetan, entzuleok, Iban Martin eta bidelagun gaur Maite Ruiz de Erentxun zure altzoan jotzeko prest, nahi duzuenean bikote. Bada hemen norbait inoiz izan dena. Irakurtzen dituen izpileunen pean. Hurbildu zaitez horra gertu duzunean. Ez bilatu beste inon heldu zarenean. Ta zure altzoa behar izan nuen. Eri den bihotza malkoz hustuteko. Ta zure altzoan indarra batu nuen. Malko hauek guztiak kantu bihurtzeko. Ta zure altzoa behar izan nuen. Eri den bihotza malkoz hustuteko. Ta zuen altzoan indarra batu nuen. Malko hauek guztiak kantu bihurtzeko. Bueno, ba, Goiuri txalo horrela egiten badugu, ez dakit itzuli nahiko duten inoiz gurera Ibanek Ba, ez eta gauza bat, eske aurrekoan esan zenuen, Ia, egia da goxotasun horretan batzutan txaloak hori da, Sara Zozaya etorri zenean, esan zenuen, Bai. agian txalo egiteari utzi behar geniola, ze giro lasaia apurtu egiten genuela. Bai, ados, arrazoia daukazu. Keba, mesedez, egin txaloa. Txalo egingo dugu, venga, ba, goazen txalo. Osea, bat-batean kriston reberra ematen zuen 20 lagun ginela hemen txaloka, baina tira, aizue, ba, aurrera egingo dugu eta hitz egingo dugu zuzeneko horietaz, eta akordoia, gitarrak, ahotsak, bi lagun, baina uhin asko, den dena esaten hasita, baina hortan murgildu aurretik nik letrei heldu nahiko nieke, Goiuri, ze uste dut denbora bat aztertzeko emango digula eta interesgarri izango dela zalantzarik gabe, beraz, goazen sarraskira. Sarraskia. Bueno, ba, egingo ditut galderatxo batzuk, ez dira zailak izango, Bai. baina abestien letretatik tiraka, ba, lehenengo galdera hauxe. Dena galtzean ba ote da ezer irabazten, aipatzen da abesti batean, ezta? Irabazitakoa askotan izaten da, ba, ikasitako zerbait, ez? Lekzio bat, edo horrelako esperientzia, horrelako kontuak. Zer da Galera honi irabazi diozuna? Zerbait irabazi badiozu? Jo, potoloa. Ba, bitxu. Nik ikasi dotena, edo bizi izan dotena da pixkat garrantzia emoten benetan inporta daben gauzari, ze bizi gara pixkat, ba hori, gaur elkarrizketa, bihar lana, ta, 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 aurrera atzera, kontzertua, musikita. Eta sartzen gara askotan, hori nire kasua, baina bakoitza bera ez da. Sartzen gara holako burbuila baten, eta bizitzako holako kolpe bat emote dutzunean, de repente, plop, egiten dau. Eta bai, ba hori errez hasten dan gauza bada esan behar dut, ze ez da erresa presente eukitzia, baina doluaren hor lehenengo momentuetan, ba, kolpe latza da, eta oso presente sentitzen zara momentuan zaoz. Osea, igual hor bizi zara burua, ez? Ba, asko pentsatzen da horrek jartze dutu, como, pum, zure tokian modu oso bortitz baten. Baina, a ber, gogoratzen garen gehiago holako momentuetaz, eta ez dugu nahasten, garrantzitsua dana. Gainera horrelakoetan egoten zara zu oso presente eta oso, ez, bizitza aprobetxatzeko gogoekin, eta ez dakit zuri hori gertatu zitzaizu, baina niri behintzat, horrelako galera baten aurrean amorrua ematen zidan ingurukoak ez nituenean presente ikusten, ez? Eta, eta esaten nuena, baina al zarete konturatzen, bai. Bai. Gertatzen Bai, hori beste erronka bada ingurukoakin gero zelan, pixkat normaltasun batera bueltatu eta guzti hori, baina. Aipatzen, da baita edo niri sentsazioa eman dit diskoan, bueno, badagoela hola babes kolektiboaren, ideia, ez? Besteengan aurkitzen den, indarra eta jakin nahi nuke, a ber, ba, ez dakit, ez, ba, altzoan aipatzen denean, eta garrantzitsua izan da zuretzat dolua ez izatea bakarrik zerbait individuala eta dolua kolektibizatzea? Bai, asko, asko. Bai, kanta horretan, ba, zaintza horren edo garrantzia azpimarratzen da eta aurreko galderarekin lotuta zer irabazten dan, ba hori, holako momentuetan, ba oso sentitzen asko ingurukoen indarra, batez be, ba kasu honetan asko familia gertukoenak, ez? Gertukoenak askoz gertuago egiten dira eta, bueno, badago edertasuna bai horretan. Eta azkeneko galdera, malkoak aipatzen dira hainbat, abestitan, ez? Malkotan idatzia, malkoz, hustuteko, malko hauek guztiak kantu bihurtzeko. Eman dit sentsazioa malkoak ez direla agertzen tristuraren adierazle bezala bakarrik, ez? Malkoa material kreatibo bezala ere, agertu daitekela. Noiz konturatu zinen zuk, ba, malkoek sormenerako lagun zezaketela edo sormenak malkorako? Jode, galdera. Oso politak, benetan. Hunkitzen nau. Malkoak, ba, a ber, eske, da, pixkat diskoaren ideiarekin lotuta, ez? Malkoetan badaue bai edertasuna, eta holako momentu baten, ba, bueno, malkoak badaoz, etortzen dira hasieran asko, gero igual bazoaz mendira bakarrik edo kotxean zan momentua de, pff. Eta, baina malko horretan badago mina, baina badago bai edertasuna, badago bai bizi izandakoa ospatzea, hunkitzea, emozionatzea, bizi izandako momentuakin. Eta ba, esan bezala hori erabili dut, sorkuntzarako material modura askotan edo energia hori saiatu naiz islatzen kantuetan. Ba, ederto gaindituta sarraskia, nola ez? Eskerrik asko gainera gaiak hain intimoak direnean, ba ez da hain erreza izaten, ez? Eskerrik asko. Zuei, zuei. Tira, ba, azken minutuetan murgiltzen ari gara, eta oraindik ere bigarren kantu bat entzungo dugu, baina zuzeneko horiek hor pixka bat airean utzi ditugu, eta laster baduzue gainera zuzeneko kontzertu bat, eskuartean, entsegu horretara eramango zaituztena gaur, ziurrenik Tolosako kaleetan. Entzuleok norbaitek ikusten baditu ez bota txanponik entsaiatzen ari direla, edo bai, bota, ez dakit, furgonetan lokal bat erosteko aukera eman diezaiekelako. Bai, Bai. Barkatu mikroa itxita daukat. Aukera bazan, ez? Aukera bazan, Furgoneta barruan. esan etzan, Iban, ekarrikot furgonetia, da ipiniko bizila barruan, dantzarako. Entsaioa furgoneta. Bandina van, edo nola da, ez? Pixkat bandina van izango zen. Iñigo, beti gaizki. Beti gaizki esaten dut. Nola da? Bandina van. Jam Jam in a van. Jam in the van. Jam Egia badago. in the van. Bueno, ulertu didazue. Sentsazio termikoa hor zegoen. Band, and the band, bai. Bueno, tira, biko formato horretan emango dituzue hurrengo kontzertuak, behintzat. Ez dakit aurrerantzean buruan ere baduzuen. beste formatu, ez dakit, bateriadun, osoago batera jotzera, edo gustora oraintxe sentitzen ari zareten honekin? Momentuz nik uste biko formatua nahi gula esplora, eta gero be bai nik guztia honeaz, pixkat pausoz pauso noia ikusten zelan sentitzen nazen, ba, lehenengo diska eta liburua atera. Egin nuen aurkezpen kontzertua, da esan eban, jo, indartu sentitzen naz, venga, hurrengo pausoa emango, elkarrizketak eta venga. Eta gustora nago be bai pixkat, kontatzen zelan izan dan istorio hau, eta hurrengo pausoa da zuzenekoak egitea ja duo formatuan eta hori, eta lehenengoa egiten dugunean, ba, nik uste dut, bai, ja, osea, aurrera begira nago, eta baina hori, bana zeon pixkat nire buruari denbora ematen ikusteko gai honekin nola sentitzen nazen, eta ber nahi joten, ba, pauso gehiago eman, aurpegia gehiago eman, eta hori. Baina momentu zuzenekotara bazoazte, eta biok joango zarete. Deitu, mesedez. Hori da, Iban Martinen kontzertu horiek, borrokatu, eta eskatu, eta programatzaileek, hartz dezatela kontuan. Baina tira, formatu horretan, esan dugu, akordeoia hartuta, akordeoia eta koroak Maiteren kasuan, eta akordeoi horretan, bi eskuak erabiliaz gainera, beraz, bueno, hor badago, nolabait, bueno, arregloa konplikatzeko eta osatzeko eta betetzeko eta frekuentzia ezberdinetan betetzeko.